zinta moztuko du, eta da, minutu gutxi barru, erloioaren aurkako saioarekin hasiko gara. Eta orain familiari gozatzen utziko diegu eta pixka bat lasaitzen ere utziko diegu. Eta da, hemendik oso gutxira hasiko gara. Bueno, esan zuen, nortzu etorri dira. Aurpegi ezagun pila bat topatuko dituzuen, guztiek ere ez dute parte hartuko, adibidez, aurreratuko dizuegu Miguel Indurain hemen izango dela, baina ez du kronoa egin. Baina kronoa egin dutenen artean adibidez, Marino Lejarreta daukazuen, Iban Maio daukazuen, Aimar Zubetia daukazuen, Abran Rolano, azkena izango da izbera, berak emango dio ontziera, ekitateara, Alberto Leones Barroka izango da, Jokin Mujika, Iñaki Ayarzabuena, Luis Marinia Zantazu, Iñaki Emurua, Jon Arrasmire, gazteak ere bai, datorren urtean profesionaletan izango dire, Igor Arrieta eta Unai Iribarra hemen izango dira, Inbeste daude, Egui Martínez hemen izango da, Xabier Rusabiaga hemen izango da, erraza da, hitz egitea, baina ez da horrein bizikletatik geitzi eta bizikleta gainean ikusiko dugu Xabier Rusabiaga eta egin dugu bere ibilarean kronika. Zer izen zerrenda daukagun, azkenean, 85 txirrindulari izango baitira, hemen Iñaki Lopetegiren omenezkonetan, eta guztira, 3 kilometroteko ibilbidea egin behar dute, naiz eta sailkapenik ez izan eta festagiroan egin, barre egingo duzue, baina hemen nire atzekaldean norbaitek arrabola, rodilloa ekarri du. Osea, pentsa, batzueko oso serio hartzen dute hau. Peru, non zabiltza? Guantxe Ismaelekin, Ismael Lejarretarekin, hemen txenere inguruan, Ismael, egunon deizula? Kaixo, egunon. Galdetzea, ze bateratzen zaitun Iñaki Lopetegikin, erresa da, ziklismoa, baina beste urtean ordizien ikusi izan du zaitugu. Bai, Iñaki beti izen da ziklismoen referentzia bat, beti onda gure grupuen, eta beren simpatia eta beren argazki politak. Argazkiak eta irudiak, gehien txunetan irudiak anaiak emango zitun, garai hartan, Bai, ni sartxo hauenaz, da ni harintxoako kontuenaz, da bai, egitxe da Marinon argazkiak, eta mundu guztien, ziklismo munduko irudiak Iñakiri esker, hor dagoz. Hementxe, Arritxu, Ismael, urtetan da txapelduna izan dakoa, gehien txunetan anaiak, anaiei launtzen, baina anaiare ez da posible... Igual orain anaia baino gehiago ibiltzen da. Tu digade? Bai, nik ikusi izan duet, bai, ordizin, bai, ordizin. Ikusiko deu. Oso denbora honakin gainea, Osak, Arritxu, hementxe dagoetzu, saiatzen izan bestar norbait bilatzen. Hori da. Bueno, da, lehenengo txirrindulariei dei egingo diegu. Mesedez, irterako rampara gerturatu dadila, ea epaileek esaten diguten, hori da, bakizu erlojuak, egokitu egin behar ditugu, epaileen aginduetara gaude, epaile ofizialak ditugu, baina berriro gogoratzen dizuegu, ez dago sailkapen ofizialik, baina denborak hartuko ditugu. Beira, Pablo Urtasun, Ken Farmako Maillotarekin, Unai Iribar, Egoi Martinezen parean, Egoi irabaziko ote dizu, Unai? Arritxu hemen txena, zure daitza. Ongi etorri. Apa, bonon.
Bueno, egoi. Egoiekin hizketan egingo dugu, egoi, mila esker, lehenik eta behin, etortzeagatik, eguna politia da, aproposa, berotutare etorri zate. Eskerrik asko zuei deitzagatik. Eskerrik asko, zuek etortzeagatik. Bueno, badakizue ez daola ordutegia eta ez deula segituko, eta kronologiare ez deula segituko, baino adarlo todo, ez? Bueno, gaur egun berezia. Nik uste txirrendularitza beste modu batean ospatzen dugu gaur. Gustora etortzen gara, bakoitzak egiteko nahi duena. Ni, ondo pasatuko dut, eta espero de jendea ikusten guri de bai. Bai, Arritxu, dana festa giroan, Iñakiri gustatzen zitzaion bezala, eta, ziklismoari asko segitun dio, beraz, mila esker gurekin izateagatik. Eta, Arritxu, beste norbait ia harrapatzen duten? Hori da, eta batzuk ikuste duzue, batzuk oraindik asko jarraitu dutela, baina depilatu gabe bakarren bat ere etorri da, Bueno, hori ere fijatu beharko dugu. Bueno, orain bai, mesedez, Oriakoko Maria Navarro rampara zurekin hasiko gara. Irterako rampara bat dorsalarekin. Oriako txirrindulari elkarteko Maria Navarro. Hortxe du, bai, Maria Navarro prest. Lehenengoa izango da, lehenengo dorsalarekin. Eta hemen ranpametzat dana preste, Arritxu. Ja da ikusten dugu Maria prest, mesedez, Leitzako aurrerako Egoi Lizarraga, gerturatu, Oriakoko Jon Goikoetxea, Leitzako aurrerako Xuban Goikoetxea, Oriakoko Eneritz Goikoetxea, orden horretan abiatuko zarete, Mikel Niebel, Leitzarrak deitzen ari ginen, aurrerakoak eta... Venga, binge, venga, ointxe arte. Eta ikusten dugu, Maria Navarro prest, Iñaki Lopetegik disfrutatu, baina honek kamara ezin utzi. Argazki kamararekin, hortxe ondoan, Pablo Arzuaga txirrindulariei helduaz. Eta hemen Euskal Herria enparantzatik, lehenengo txirrindulari abiatuko da, pentsa, 84 txirrindulari ditugu guztira, minutuko tartearekin abiatuko dira ziklista guztiak, eta politena da euren artean duten jokoa. Harrapatuko nauzu, ez, nik hobetuko du zure denbora. Etor daiteke releboka. Arritxu, zuk jokua esaten dezu, baina ez dut uste Arritxu jokuan etorriko dianik hauek, Bai. Ez. Zindagizute hauek brometan ez dira etorriko. Festagiroa bai, baina Abraham bezalako bat ez da etorriko, honea, bizikleta ze kolorea dueneak ustea. Hoi, seguru ontzaitez. Eta abiatu da, lehenengo txirrindularia Maria Navarro izan da. Egoi Lizarraga orain irterako gunera, hemen holtzan, pentsa, Iker Flores, Pablo Urtasu, Mikel Niebe, Bingen Fernandez, Gorka Gerrikagoitia, Egoi Martinez, guztiak ere profesionalak izan dakoak, Kofidi taldean Bingen Fernandez zuzendari dugu, Antxe izango da, Gorka Gerrikagoitia datorren urtean ere zuzendari, Luis Mari Díaz de Otazu, pentsa, 11, hainbeste urtetan lanean fin ikusi genuen txirrindularia, Iker Flores, etorkizuneko turrean marka guztik hautsi zituena, Egoi Martinez, turrean mendiko lider ere izan zen Burgosen garaile, izugarrizko palmaresarekin, baina irteragunean. Bigarren abiatu da, Egoi Lizarraga, Jon Goikoetxea mesedez, irterara, Xuban Goikoetxea prest, Eneritz Goikoetxea prest, Joseba Leunda gerturatu, Ander Olano,
horiek deitzen ditugu, horiek izango baitira irteragunean ondoren abiatuko diren txirrindulariak. Eta batzuek ziklismoa utziko dute aurten, baina gaur dorsala jantzita hemen ikusiko ditugu adibidez, Jon Irisarri eta Garikoitz Bravo. Gaur izango da eurentzat, dorsala jartzen azken eguna Patxi Bilare. Hemen dugu, Movistarreko zuzendaria, konzentratuta atzo arte, denboraldi berria prestatzen. Jon Goikoetxea abiatu da, Xuban Goikoetxea irterara, Eugenio Goikoetxea handiaren semea, txirrindulari sena du, laugarrena irteran, ondoren Eneritz Goikoetxea, Joseba Leunda, Ander Olano, Gaizka Odriozola, Ibai Irisarri, Jokin Mujika, oraintxe Arantxa Orbegozo besarkatuz, Jokin Mujika Gipuzkoan izan dugun haundienetako bat. Arritxu, Bai? Betu, ez dakit, nik beha elkarrizketatzeko gai ez naiz izango, beraz, zuri pasako izut. Buenos días, Miguel. Hola, buenos días. Arritxu, bota. Nun zaude? A ver, aquí. Zure eskubita, mentxe? Ah, bai. Hola, Miguel. Buenos días, estás escondida. Hijo, es fácil verte a ti, pero no te veía. ¿Qué Estoy tal? aquí, estoy aquí con buena gente, con Pero Abraham, no, con ya, Arrieta. ¿no te has animado a salir en bici? Estoy flojo, veo aquí el nivel que hay aquí de ciclista, estoy flojo. Miguel, gracias por venir. Nada, un placer, un homenaje a un gran compañero, no de dar pedales, pero sí de retransmitir lo que hacemos durante nuestra carrera deportiva y había que estar. Gracias. Muxu. Miguel Indura, inpentsa, hementzen dugu Euskal Herria, inparantza honetan. Eta Abraham bere onduan, Abraham, autolosakoa da, eta nik hobeda Zumaiako batek elkarrizketatzea ni baino. Abraham, egun hon, eta ongi etorri. Kaixo egun. Iñakiren oinmenez, eta gero kompetitzeare bai. Bueno, bai, uste ikusi dezuen bezala jarrera txirrindularen artean jarrera oso politia izan da. Azkenean kilometro pila bat egin ditugu beraren aldean, beak askotan kamarerekin eta guk pedalari emanez, baina uste azkenean erlazio eta tande politia egiten genuela denen artean, eta bere oroimenez ikusi dezuen bezala txirrindule pila bat etorri dira berei goraipatzea. Bai, egia esan bolondresake bai asko izan ditugu, inungo pegari jarri gabe eta izkeragarri izan da, azkenen 200 gora eta ziklistak bai baita 100 gora, danak parte hartzen nahi zuten, eta zer zuen orain berezia Iñakik? Bueno, uste bere izateko modua beti preste lanerako, eskua botatzeko, eta saltxa guztietan sartzeko horrek, azkenean erlazioa ere errestu egiten zuen, eta ikusi dezuen bezala, hemen gaude beraren oroimen honetan, eta hori, egun eta giro politia bat pasatzen dugun, giroa ona atera da, eguzkitsua, beraz, espero dugu dana politia eta ondo ateratzea. Zalantza bat, Abraham, beha motoan zijoala eta kamarakin da tarteka ez altzi zuen txokolaten bate oze ematen. Txokolatea ez, baina batzutan motoa sartu, bai. Telebistan hainbeste kejatzen dien horietako irudiak eta gauzak askotan zotatzen dira, baina, uste horrelako gauzak azkenean bitxiak izaten dira, karrelan joko ematen du, eta, berari esker irudi pila bat ikusi ditugu oso politiak, oso bertakoak, eta askotan hori esaten dana, motoak oso bertan joateak ere irudi oso bitxiak ematen ditu. Mentxe, Arritxu, Abraham Olano, beha izango da azkeneko txirrindularia, ordu batak eta erdian inguru hortan bera aterako da, beraz, Arritxu, aurrera. Bai, eta begira, Ander Olano, oraintxe abiatu den txirrindularia, Oriakoko ziklista,
Gaizka Odriozola, oraintxe Loinaz txirrindulari elkartekoa irterako rampan, mesedez, Ibai Irizarri, Aner Aiestaran, Eñauti Izagirre, Adrián Martínez, Arri Luloaga, Erne Ibili, eta zuek izango zarete irteragunean ondorengoak. Beraz, prest izan. Ikusten duzue, zer nolako? Hau da, txirrindulari maila daukaguna. Hemen dauden ziklistak toki gutxitan, Oso gutxitan ikusiko izue, hain gertu, gaur aprobetxatu, argazkik atera eta kontuzarra gogoratzeko eta aprobetxatu ezazue, oso gutxitan izango dituzue horrelako txirrindulariak. Karreratan beti alboan izan dugu, moton edo bere kamarakin. Eta, forma adibidez, ez nago oso forma honean, baina, ez dio importa. Ni guain urte batzu baditugu eta bizitza pixka lasaitxo gartzen dugu. Ibiltzen naiz, utzi gabe, baina, ez dauketola forma honean harrapatzeko eta olako historik, hori pixka gehatu zien atzea. Aizu, leheno esan dezu, eskolan, esan nahi dezu Iñakirekin ziklista zan garaian, biak alkarrekin egon zinatela? Zer moduzko? Danak esan diatenei, nik genuen ezagutu Iñaki txirrinduagin, baina ona altzano, bai ez esatezun? Anekdota bat beak uste kontatzen zula, lehenengo hola karrera nik irabazen benion, nik hemen Tolosan ikasi nun FP eskolan, eta behare hortze bilen, eta hemen urrun ez da jende, aspaldiko kontu die, baina urrun olimpiadako itentzien, da biok korritu gendun hemen, berazu bin, eta podiun argazki bate badauket, bigarren uste deintzola, eta nik irabazin nion, da anekdotai kontatzen zuen berak, eta, gero, korritzen ere tokautu ginen, bai, juvenil mailan, afizionatutan ez dut uste, baina juvenil mailan bai, eta, beak esate mazorona zala, ona izango zan. Bai, ala esatezun, Arritxu, mentxe, beste handi bat, galderan bat nahi balin badiozu bota? Bai, Jokin Mujika, eta nik txirrindulari ezagutu nuen, eta etzen ona, intentzioa bai, izugarrizkoa jartzen zuen, baina ona, ez dakipa. Zerrari ote da pentsatzen, seguro guentzuten ari dela, zerrari ote da pentsatzen une honetan, Iñaki. Beak, pelotoia ez dea bakarrik irabazten dena gozatzen, denan artean egiten du pelotoi bat, eta antzan gure artean, eta ilusio handiz ibiltzen zan betik, gogoratzen du pixka kejatzen zala, muskulak nahiko indartsua zan, eta kejatzen zan, bolak egibatzen zaizkiola, eta arazok izaten zitun, eta aspaldiko kontu dieta. Bagoaz Peru, bagoaz aurrera, ze oraintxe, pentsa, Adrián Martínez dugu irteran, eta hau, naparra da, Alberto Martínez profesionaloiaren semea, oso ondo dabil, oraindik oso gaztea da, baina, tira, etorkizuna izan lezake, genetikoki behintzat oso da. Eta mesedez, gertura hartu irteragunera, Arri Luloaga, Pello Munduate, Aitor Odriozola, Arantzazu Azpiroz, Ainhoa Artolazabal, Ainhoa Ostolaza. Badakizue, minutuko tartearekin irtetzen, da hortxe daukazue. Adrián Martínez, honek aitarekin dauka apustua. Aita alabera, nork denbora hobea, gero ikusiko dugu. Orain irteran, Arri Luloaga, Oriako txirrindulari elkarteko ziklista, eta mesedez prest, Pello Munduate. Pelloren atzetik, Aitor Odriozola, Arantzazu Azpiroz, Ainhoa Artolazabal, Ainhoa Ostolaza. Eta bien bitartean hortxe, jende artean, hortxe da... Gure Peru batekin. Hementxe, bai. Arritxu, guain zure frentean nao.
Bale, bale. Arritxu, futbolista on bat izandako batekin gaude. Bea Ibarrakoa. Abizena, zure antzeko abizena dauka. Zeinote? Euskaltel lenguantxe firmatu berria. Ziklista moduan, ona omen da. Etxekoa ote, egunon. Bai, egunon. Arritxu, zuk egin galderak, Zuk bota galderak. Ziklismoa temporada bukatu duenetik zenbat parranda egin dituen eta nola prestatu duen hau? Bakarra bota denun, lengo azten, atzo txintxo. Bakarra? Bueno, Unai, mesedez. Bai. Ezagutzen denik Arritxu eta Ibarrako oso formal ibiltzean oitakoa da, sorpresa izango zen zuretzat, bueno, sorpresa ez. Sorpresak izaten dira lanik ez du nantzako, baino firmatu berria, ilusioz beteta, ze proiektuak? Bai, bueno, azkenen temporada bukaeran aukeratxo jaukinun, ja Euskaltelekin azkeneko karrera hauen tan parte hartzeko, eta, datorren urteko ilusiokin ja. Konsejuak eta emata izkizu Arritxu, porque Arritxu, danagatik gai da esanez, ez dakit zenbat urte ziklismoan ibilitakoa, ze txapelketa dauzkan, baina Arritxu baino urte baino gehiago ziklismo inguruan dabilenik, eta konsejuak eta emata izkizu? Konsejuak ez, baina, beti hor dago apoiatzeko konsejuk eta emateko, taldeak inta gehiago ibiltzen naiz bai. Peru, orain aprobetxatu zinork ez duela entzuten. Konsejoak ez dakit, baina perretxikorik izebari etzaio batere ailegatzen. Orain hemen plazako guztiak lekuko, Unai... Argi, olako aldarrikapena bantxe bertan botaizu, izadak, Ontxoak ez zaizkiola iatzen, ze pasten da? Zumaia urruti dauta, azkenen hemen beti etxen gehatzei, hemen Tolosaldetik. Orduan arazoa, Arritxu, zu Zumaiatikan honea tarteka, gehitxotan etortze izango da? Igual hori izango da. Bueno... Hortxo dugu 16-garrenare, Arritxu. Bai, eta begira, Arantzazu Aspiroz. Bueno, honek gaur egungo Movistar eta harrapatu balitu, ze ez ote zituen egingo. Izan dugun, txirrindulari haundienetako bat, Arantzazu Aspiroz, irteran prest, Espainiako txapeldun izan zen, emakumen ziklismoak ez zuen gaur egungo babesa eta, hemen Arantxa Urbegozo, Txitxi, horiek Dina Bilbao, Josune Gorosti, horiek ziztadaren ondoren hauek heldu ziren, eta tira, oraindik ere, hau asko ibiltzen da, Hemen ez dago bromarik, hau asko ibiltzen da. Badoa, Arantzazu Aspiroz, Ainhoa Artolazabal, mesedez irterara, hau ere etxekoa duzu, Begira, oraindik ere ze planta duen Ainhoak, txirrindulari izan, gero zuzendari izan, eta oraindik ere bizikletatik jaitsi gabe. Ainhoa Ostolaza prest, Ana Artza, Nuria Florencio, Marisa Izquierdo, Espeneira, Lore Txurruka, mesedez, Erne, irterara gerturatu, Abran Olano, Titan Deserten erakustaldiak eman eta gero, baina atzoa sagardotegia izan eta gero, gaur hemen. Ainhoa Artolazabal, atxalondi bat, Ainhoarentzat, abiatu da Ainhoa. Ainhoa Ostolazat, azkenengo zonek dorsala noiz jarri ote zuen. Gaur goizean gogoratzen nuen, Honek junior mailan Espainiako selekzioarekin pistan munduko txapelketetan Moskun parte hartu zuen. Gaur egun ahoa betetzen zaigu 11garren, 15garren egiten dutenean, ez. Hau, junior mailan eta orduan, podiuneko borrokan ibiltzen zen, Ainhoa Ostolaza. Eta gero utzi zuen, hau profesionaletan hain urrutiretzen joan,
Ze orduan emakumeen ziklismoa etzegoen gaur egun bezala antolatuta. Begira zen mailotekin atera den, bueno, Ainhoa Ostolaza, gure handietako bat. Ana Artza, mesedez, irterara, Ana Artza, ez dago? Bale. Nuria Florencio. Bai, minutua gorde egingo dugu, vamos a respetar. Nuria Lorenzo, guantxe hemen, hau, beida. Arritxu, buenos días, gracias por venir. Egunon. Egunon, forman, bai, ez? Barkatu. Urduri xamar dago, urduri, ja, konzentrauta dago. Nuria, estamos dispuestas a... Traducirme al de l'euskera. Jo no us entenc. Oye, con este minuto el pillar ahora a Ainhoa Ostolaza por detrás, mal, ¿no? Lo voy a intentar. Vale. Es un reto. No lo pude hacer en su momento y hoy lo voy a intentar. Oye, Nuria, gracias por acercarte hoy, estar hoy aquí recordando a Iñaki, ¿vale? Bai, eskerrik asko. Zuri, hemen otegatik. Joa, jende mordoska bentsa bai, Ja, Nuria, prestu parte hartzeko. Conforme. Vale, conforme. Bueno, Valentin, guain sinatzen daukagu. Esaten didate, epaiek, elmugan dauden epaiek. Ui, itxein pixkat, itxein, Valentin, itxein pixka bat. Valentin, utzi telefono alde batera. Ea, entzun hau, Valentin, zuretzat. Bota. Ez zaizki olako gauza gustatzen, Jakin badakit ez zaizki olako gustatzen, baino. Gaur Valentinen urte etzea da zorionak! Valentin, mesedez. Bien. Valentin Dorronsororen urtebetetzea gaur. Ez dugu esango zenbat. 22, gazte. Telefonoz ari da, eta ez dakit entzun ere egiten duen megafoniatik ze musika jarri dugun. Valentin. Hemen dator, mesedez. Txalo handi bat zorionak emanez. Hauxe da gutxina gustatzen zaiona. Pantailatzen iskutatu egiten da. Valentin, benetan, bihotze zorionak. Ez zaizu igertzen. Asko ibiltzen zara oraindik ere bizikletan. Asko, bai, asko, bueno, netzako bai asko. Asko da. Bai. Baina sasiko zaude? Saiatzen, naiz. Zu Iñakikin, bai, bizikletan koinziditu zenuen, ez? Ez? Iñaki Lopetegikin, ez? Koinziditu bai, baina kategori berdin. Kategori berdinen, ez? Behanaiekin bai, baina behakin ez. Gazte guazan da, ez gendu inoiz alkarrekin korritu ez. Baina zu gogoratzen zea Iñaki ziklista. Bai. Urte asko pasai baino guazen. Bai, hori da, urte asko ditugu. Valentin, benetan, egun polita pasa. Eskerrik asko. Zorionak. Muixu. Por favor, nos han avisado desde la llegada que hay unos conos rojos y en los conos rojos es donde tenéis que parar. Nos están avisando que andan un poco perdidos los ciclistas en la salida. Marisa Izquierdo, Espeneira, Lore Churruca. Ez dakit nor falta den, Lore ikusten dugu, Lore prest. Loretik salir 11:52.
Vamos a respetar el tiempo y mientras vamos a aprovechar para avisar de que en la llegada hay unos conos rojos, o unos conos con bandera roja, y ahí es donde para el cronómetro. Estamos cogiendo los tiempos, pero va a ser tiempos para utilizar nosotros. No vamos a hacer ninguna clasificación. Hoy es un día para pasárnoslo todos bien y recordar que aquí estamos por Iñaki Lopetegui. Estamos en la Aguerre. Estamos en la fiesta de Iñaki. Él nos ha unido y vamos a aprovechar ese amigo común para todos, para juntarnos y pasar un día agradable, recordar 1000 anécdotas, porque Iñaki tenía 1000, no, tenía 1 millón de anécdotas, y vamos a recordar eso. Abiatu da, Lore Txurruka, Joana Arbilaga aurrena irteran, ze Usua Ostolaza ez da etorri, Joana Arbilaga. Ondoren, Leire Lizarralde, Naia Amondarain, Bruno Uranga, Iker González, Asier Zubeldia. Horiek izango dira, irteran prest nahi ditugunak. Orain minutuko tartea gordeko dugu, eta irteran urrena, Pablo Arzuagak lagunduko dio, Joana Arbilaga. Eta ondoren gogoratu, Leire Lizarralde, bai prest dago, ikusten dugu. Naia Amondarain, Naia pretemporadako lanetan igual. Hasita, bai? Ui, CH den gutxi. Bruno Uranga, Iker González, Asier Zubeldia, bai Peru. Bai, itzein nahi bali baduzu ikusiete konfiantza daukazuela, eta ni mikrofonoa eskuratu dugu diot, Ez, eta zuk ere bai, Naia aspaldiko zer moduz? Ondo, pixka. Bai, esan didazu pretemporadan hasita, ja? Bai, bueno, pixka bat hasigea zerbait ite, baina indikan lasai. Ze asmo datorren urterako? Bueno, ez dakit beti aurrekoa superatzea, ez? Pixka bat progresio horrekin jarraitzea, eta ez dakit, alik da ondoen gelditea. Rekorridoan ibili zara? Ez. Baina badakizu nola den. Bai. Ta kalkulatu duzu zenbatean egin dezakezun? Ez, egia esan ez. Berdin dio, ez? Bai, gaurko egunen bai. Joan abiatu da, Leire joango da zure aurretik, Leiren bila? Ez, bero, alik da... Gero biok batea, releboka etorri. Oio beto. Aizu, etxean korritzea zer da? Bueno, beti guzta hondi zartzen den zerbait da, orduan, guzta. Ba, disfrutatu, Naia. Gaur disfrutatzeko eguna da. Zuri ere, pila bat irudi hartuko zizkizun Iñaki Lopetegi? Bai, batzuk bai. Zer esate zizun horrela parean topatutakoan? Zakit, aizan asko ez, o bestela entzunen nion asko iten, hor momentuen sufritzen guazenen gutxi entzute de bingurutako. Osondo, animo Naia, eskerrik asko. Argazkiak zenei ez dio atea arritxu. Iñaki Lopetegik zenei ez argazkia, ziklista zana eta juergan zaudenak bai, danak adiskrezioan botatzen zuen. Eta pentsa gorputza zuen eta motoan nola moldatzen zen. Ikaragarria, bai. Haze nolako paketea, baina pakete ona, pakete ona. Ze flexibilidade. Bai, izan zen. Nola makurtzen zen. Beak askotan akutsi izatezun bere argazki famatu hietako bat, eta kamara hankapuntiakin eusten zuen argazki hori keragarria zen. Baina, karo, beak hortan bazuen bisioa berezia. Bai, desberdina, bai. Horregatik komentatzen genuen lehenez, berari esker eta bere irudiei esker ziklismoa bestera batera ulertzen hasi ginela. Hortxe daukazue irterako rampan, Naia Amondarain. Bueno, prestatu. Bruno Uranga, Iker González, Asier Zubeldia, Urko Munduate, Pablo Uranga, horiek mesedez,
irteragunera gerturatu. Naia Mondarain, une honetan 23 urte zazpikoetan, bueno, ez Gipuzkoan bakarrik, Euskal Herrian eta estatuan ere dagoen txirrindularirik handienetakoa, Espainiako selekzioko kide, txapelketa guztietan, ez dugu bere palmaresa emango, ze denetan badu tituloren bat irabazia, nahi abiatu da, pentsa, mai aizpa hasi zen bizikletan, da honek txikitan esaten zuen ez, eta gero azkenean, bera aizpa baino ibilbide luzeagoa egiten ari da. Bruno Uranga irteran, Iker González prest, Asier Zubeldia, Urko Munduate, Pablo Uranga, Ramon García, uste dut Ramon ez datorrela, norbaitek bai ez datzerik, bai badat, bale. Imanol, bai? Ramon García Guinao. Bale. Zure ezkerreta. Bai, orain bai. Bai. Julin, haze kaskoa eta, Bai, leheno esatezen duen, brometan etortzen diala hauek eta eguna politia pasatzea, baino bizikleta ikusita, kaskoa ikusita, ruedas lenticulares. Jo, ikaragarria da, Ramón, buenos días. Hola, buenos días. Bonito día para acordarse, Iñaki. ¿Alguna experiencia que puedas...? No, experiencia, pues, nada, un poco me dijeron para ver si quería venir a participar en este homenaje y me parece muy interesante venir a homenajear a Iñaki. La verdad es que el tiempo acompaña, el ambiente acompaña y te veo que vienes, pero a darlo todo. No, bueno, ya que tengo bici de contrarreloj, pues hay que sacarlas un poco de paseo de vez en cuando. Engrasar, porque si no, se van deteriorando por eso. Estás fino. Bueno, lo intentamos. Ya estamos ya con la temporada terminada y bueno, hay que mantenerse también pensando ya en la temporada que viene. ¿Empezáis en enero o así? Nosotros en febrero. Normalmente empezamos las carreras de máster en febrero, en Llodio. Suele ser la primera. Perfecto. Pues hementxe, Ramon García Arritxu. Hementikane 4-5 minutu aterako da. Muchas gracias por venir. Y un placer. Venga, hasta luego. Bueno, Ramon, ikusi dugu hau disputatzera dator, Hau, honen denbora kontutan hartzeko izango da. Bueno, orain, Iker González, Asier Zubeldia, horiek prest, mesedez, ja epaileatzerako kontaketa egiten, eta orain abiatu da Asier Zubeldia, Urko Munduate, irterara, Pablo Uranga, Ramon García, Imanol Galarraga, Ismael Ejarreta, Juan Luis Juárez, mesedez, gerturatzen hasi, aurki zuen txanda izango da eta. Abranek atera nahi du ja, Bea ez daki azkenekoa dala, Arritxu. Beak atera nahi du, ja. Bai. Bera hor daukazu zure ezkerretara Abelino hori da. Ezagutzen duzu, bai? Ezagutzen duzu, bai, aspalditik. Abelino. Bai. Buenos días. Hola, buenos días. Gracias por venir, lo primero de todo. Gracias a vosotros por venir a casa, Abelino, por venir a casa. ¿Desde cuándo no venía a Tolosa? Hombre, yo solo venía a visitar a mi madre y a la bueno. familia, pero bueno, no para andar en bici. Pero veo que estás en forma también, En bici ya le pegáis. No, hay que seguir entrenando, hay que seguir andando y hay que seguir haciendo ejercicio, no hay que parar. Con Iñaki habías coincidido muchas veces, sí. Sí, desde que él empezó de cámara, yo estaba en Kelme y él estaba de cámara con la ETB. Yo creo que fue el primer cámara de carreras de bicis de la ETB. Sí, él solía decir que había hecho, no sé si 15 tours o una pasada, pero Incordión sería también un rato, ¿no?
Sí, bueno, corrió poco. Yo coincidí más con su hermano. Con su hermano coincidimos porque somos más o menos de la misma edad y corríamos juntos. Pues bonito día hoy para disfrutar, luego buena comida y con permiso de la mujer, ya está. Estamos para disfrutar. Eso, hemos venido a disfrutar. Eso es lo que... En 5 minutos podéis hacer los 3 kilómetros. Por la forma que te veo. Yo creo que sí. No, un poquito más. Vamos a dejarlo en 6. Gracias por venir y disfrutar del día. Aizu hemen holtzan, txirrindulari betaurreko batzuek jaso ditugu, norbaitek galdu ditu, eroriko zitzaizkion ez da ohartu, hemen ditugu jasota. Txirrindulari, si algún ciclista, bueno, si no, un ciclista ha perdido las gafas, las tenemos recogidas aquí. Jorge Azanzak dorsala jaso du eta Imanol Galarraga irterako rampan. Ibiliko da bizikleta, baina dorsala jantzita noiztik, hau profesionala izan zen. Eta ona, Ona, oso ona. Hortxe daukagu Imanol Galarraga irteran prest, orain profesional oiak, Juan Luis Juárez, Abelino Perea, gaur urteak betetzen dituen Valentin Dorronsoro, Jokin Mujika, Alberto Leaniz Barrutia, Imanol Murga, horiek, Erne, aurki izango da zuen irtera ordua. Ja, profesional hoiekin ari gara, David López, hau ere pentsa, Eskain, Movistarren, talde handietan ibilitako ziklista, baina orain irteran, Imanol Galarraga eta irterara, Ismael Lejarreta. Tekan, Alfalunen, maila zuen. Anaia gazteak gero itzal pixka bat egin zion, baina Ismael jakinduriaz agian anaia baino gehiago. Zenbat konseju, zenbat aholku anaiari Ismael Lejarretak. Ismael, Juan Luis Juárez, Abelino Perea, Valentin Dorronsoro. Valentin, mesedez irterara. Estoy bien. Bien. ¿En casa? Valentin, azaldu alda? Bai. Jokin etapatzen du. Ismael Lejarreta, abiatu da. Juan Luis Juárez, hau begira, berak esaten du, nongoa den, Lazkaokoa. Baina honek ere egin zituen urteak profesionaletan. Profesionaletan, afizionatuetan Uriarte taldean korritut, Transportes Uriarte bazen, eta eman zuen urratsa, eta maila polita eman zuen profesionaletan ere. Juan Luis Juárezen atzetik, Abelino Perea, Perearen atzetik, Valentin Dorronsoro, todo pro esango dugu, Bike Exchange taldeko erroparekin, hortxe masaje ematen, hortxe ibiltzen baita. Arritxu. Bai? Hementxe. Perurena batetik beste perurena bateagoaz. Hor dago bere bixirarekin da. Txomin perurena. Egunon. Ez hementzun hitz egin nahi gurekin, baina Txomin, mila esker, onera etortzeagatik. Ez, hor, jende hau entzun ondoren, ja lotxa bizkete ematen ziren egia esan. Baina, bilabonako izan da, eta hemen egon behar, dudik gabe. Bai, egia esan oso guztua, izan Elisakoak etortzeko modurik izan du, eta gaur, festa polito dutara, dudik gabe,
egon barra neukan. Bizikletari utzita, erabat, ez da paseo txikirik eta ez duzu egiten? Izan txeten bizikletari hartzeko, baino egia esan nire asmoa zen, ez ezkoa, bizikletari baino gehiago ez gehiagi, baino oinez ibiltzen naiz, eta, bueno, gaur kalambrie gogola emateko, rampako emateko beldurra esango nuen. Eta kotxian... Barkatu, bera, Miguel Indurain, Mikel Zarrabeitia, hemen, begiraze, Matthew Hermans, begiraze, 3 txirrindulari ditugun oholtzan. Matthew Hermans, Miguel Indurain, kitxirekin hitz egiten. Hau etxekoa da ere, bai, Tolosan etxekoa da. Tolosan bizi urtetan gainea. Mateo, haber beha elkarrizketatzeko aukera badugun. Luego te quedas a comer. ¿Te quedas a comer? Ah, vale, luego estamos. Ya. Bueno, ikusten duzu ja hemen gaudenoi agian ezagunagoak egiten zaizkigun izen horiek. Valentin Dorronsoro gaur urteak betetzen ditu, eta orain ez digu entzuten, ona etorri aurretik 100 kilometro egin ditu bizikletan. Tegia da, 100 kilometro berotzeko, 100 kilometro egin, berotzeko, nekatuta etorri hemen da, gezurra barran, ikusiko duzu. Valentin, Jokin Mujika, irterako rampan. Pentsa, orbean zenbat poz eman zizkigun da, orbeara ailegatu aurretik, itxasondoko artista honek, zenbat poz eman zizkion, Gipuzkoako ziklismoari. Valentziagaren oroimenezkoa bitan, afizionatuetan lehen urtean da, bigarrenean irabazi zuen. Arrateko igoera, Euskal Bizikleta, irabazitako, bueno, arrateko igoerari, neurri hartu zion. Mikrofona garriko digo Mateo hori, Buenos días, Mateo, buenos días. Tú eres de Tolosa, ¿ya? Sí, estoy ya muchos años aquí. Mi primer año he vivido en Tolosa con mi amigo Pedro Lagallos y ahora tenemos la oficina de ventas para España, así que es mi segunda casa. ¿Qué relación tenías? Itxoin segundo txobat. Alberto Leaniz Barrutia daukazue irteran, bueno, honetaz esaten zen, inoiz izan den langilerik onena, gregariorik onena, eta lana gogotik egitea tokatu zitzaio, baina hau onena beti taldean izatea. Leaniz, irteran. Mateo, ¿alguna anécdota que me puedas contar sobre Iñaki? Pues a Iñaki, claro, no lo puedes quitar la vista, ¿no? Y siempre estaba, una vez estuvimos comiendo en una sociedad y claro, le gustó mucho y a mí me gusta mucho la cocina País Vasco, pues era algo que lo compartimos, ¿no? Pero no, fue un hombre que tenía mucho amor por el ciclismo y eso son cosas, los ciclistas y la gente que está alrededor que sigue el ciclismo con mucho gusto, pues siempre tenemos una interacción y fue una persona muy bueno que también para el ciclismo y una lástima, pero ya son cosas. En carretera, lo ganamos en carretera como él y hay riesgos, ya lo sabemos. Oye, Mateo, has dicho él cocinando solo te haría sopa de ajo, ¿verdad? Sí, y comiendo bien, pero no. ¿Pero cocinabas tú o cocinaba Iñaki? Oh, Iñaki, sí, pero a mí no soy mucho de cocinar, pero comer como él y cuando prepara era bueno. Pues gracias, Mateo, por estar con nosotros. Hori esan behar nizun, irterara, Mateo Hermans a la salida, te quedan 5 minutos. Mikel Izarralde, irteran, atzetik, Marino Lejarreta. Javi, no me lo desconcentres. ¿Qué estás dando? Las últimas... Mikel Izarralde, Oñatiarra prest, Marino Lejarreta, orbean, ibili ziren hauek. Bueno, orbeura, beira, Txomin Perurenak, zuzenduta zer izan zen orbe hura. Hazen olako helburua izango litzateken une honetan Gipuzkoan Euskal Herrian
Horrelako talde bat izatea, garai hartako orbe aura izatea. Mikel Izarralde, honek baiz ditula 1000 abentura, baina ez dakit bakarren bat kontatu daitekeen, ze bestela akatuko gaitu. Marino Lejarreta, irteran, hortxe daukazue. Eskatu gabe ere jendeak txalo egiten dio, oraindik ere, pentsa. Marino Lejarreta. Oso maitatua, Gipuzkoan Bizkaitarra izan arren, ustez bakarretakoa dela, Baina egia da, ama itziartarra eta badu honek Gipuzkoarekin lotura berezia. Bere zuzendari izan zena Txomin bailatik begiratzen. Marinoren atzetik Iban David eta Gipuzkoako Txirrindularitza Federazioko presidentea Juanjo Gozalo. Berak ere dorsala jarri eta parte hartzea erabaki du. Eta ondoren, Mateu Hermans, Mateoren atzetik Iñaki Aiartzaguena, Luis Mari Díaz de Otazu, Gorka Gerrikagoitia, Iñaki Murua, Pablo Urtasun, Jose Luis Izagirre, horiei gerturatzen joatea eskatuko diegu. Marino abiatu da eta Iban David Bila daukago orain irteran. Corredores, nos dicen que tengáis en cuenta que en la llegada hay unos conos con bandera roja y ahí es donde se para el cronómetro. Otazu, sé que quieres hacer el récord del recorrido. Acaba en los conos que tienen banderín rojo, ¿vale? Para que no te confundas de llegada. Abiatu da Iban David, Juanjo Gozalo, Gipuzkoako Txirrindularitza Federazioko presidentea, ikusten duzue, juvenilen monoa jantzi du, eta kabitu egiten zaio. Ea kremailera ona den oraintxe konprobatuko dugu, Gipuzkoako Federazioak zer nolako kalitatea erabiltzen duen. Ondo itxiduea ibilbide guztia irauten dion. Juanjo, esan dute bukaera luzea egiten dela, kontuz beraz, kontuz. Ondo denborak eta ondo gobernatu, hasieran suabe joan ondo bukatzeko. Portu txiki bat, portu txiki bate bada, portu txiki bat, Olarrainen hor, portu txiki bat io behar dute. Hori da. De kategoria. Badoa, Juanjo Gozalo. Abiatu da. Orain, minutu bateko tartea egingo dugu, vamos a respetar un minuto. Iba a salir aquí Arsenio González, Mateo Hermans, el siguiente eres tú en la salida. No sé si mantienes de que le ibas a pillar y no ha venido. Mateo dice, estaba seguro de que le iba a pillar y no ha venido. Yo también, Cuando me han dicho que no venía, he pensado eso. Estoy seguro que Mateo, tiene 1000 victorias al sprint con el Orbea, Caja Rural, ya os acordaréis. Mateo Hermans, Erwin Nigboer, aquellos corredores que vinieron y se hicieron guipuzcoanos. Igual mantiene la chispa, bueno, algo mantendrá. O sea que va a tener difícil Iñaki Aiartzaguena pillarle a Mateo. Urte baten, bai. Orain Abranek esaten dit eta bai, urte baten, Vuelta Espainian, 8 etapa irabazi zituen Mateok, Gaur egun, etapa bat irabazi eta, bueno, denak txoratzen hasten dira, eta ez dakiz nolako kontratuak negoziatzen, Mateok, urte baten, bueltan, 8 etapa irabazi zituen. Bueno, bere atzetik Iñaki Aiartzaguena joango da. Honi ere magina balan egitea tokatu zitzaion. Euskadi Fundazioko lehen talde hartan izan zen, 11ko mailotarekin
lana gogotik egin zuen, eta bueno, bere maila ikaragarria, eta Mateoren atzetik joango da, eta Aiartzaren atzetik bere lagun bat, Luis Mari Díaz de Otazu. Aiartza, Otazu, que no le pilles. Eso, que no le pilles, ¿vale? Pero si le pillas, postre doble. ¿Vale? Si le pillas, postre doble. Arritxu bere atako den Iñaki Muruakin, hemen txenao, ez dakit, urduri dagoen ez? Ez, egizan oso lasai nago. Ez dauket inolako libururik eta kompromisoik, hasi eske lasia ez nago. Esa, galdetu jozu ea zenbat kilometro egin dituen berotzeko gaur. Honetorri aurretik. Gutxi, berotu baino gehiago oztu inaiz. Gero kafetxoa hartu dut, horretxe berotu baitu. Nei esan dit, ikusi dula, Belorado, 5 kilometros eta vuelta mandula. Hori da. Ez toke berotu beharri gaur, etokat, ez. Asai. Bueno, hemen txe, ja urduri hongo da, Iñaki Muru ateatzeko. Aiartzauen abiatu da, Otazu irterara, Gorka Gerrikagoitia prest. Gerrika ere, ikusiko zenuten fundazioarekin korritzen, gero zuzendari Delko Marseillan, orain Delko utzi eta datorren urtean, Kofidi taldean, World Tourrean izango da zuzendari, eta Kofidi euskaldu egingo dute Gorka Gerrikagoitiak eta Bingen Fernandezek. Gerrikaren atzetik Murua, gero Ken Farmako zuzendaria hortxe daukazue, Pablo Urtasun, Jose Luis Izagirre, etxeko beste bat, bai? Arritxu, Gorka Gerrikagoitia GPS eta guzti etorri da, Ez da galduk hori hemen. Padan, ez dugu ikusi rekorrido, así que ez dakit, honetik segiduko ikotxat. Jun, eta berdinetik bueltatu behar da, eta guatu erdibiden portu txiki bat daula. Kanbiaz de... Gorka Gerrikagoitia, txik uste zu Urdaibaiko mailotarekin, baina datorren urtean Kofidi taldeko volantean ikusiko duzue, World Tourrean, ez da broma, Antxe izango da. Delko Marseillan izan da, eta ura utzi eta Kofidira doa Gerrikaren atzetik Iñaki Murua, Pablo Urtasun, Jose Luis Izagirre, Jon Arrospide, eta Igor Arrieta. Igor Arrieta, estatuan den etorkizunik handiena duen ziklista Jose Luis Arrietaren semea, aurten Lizarten, lehen urtea egin du, karrera asko irabazi ditu, Castellongo itzulia irabazi du, eta Ken Farmarekin egingo du profesionaletarako urratsa. Hortxe daukazue, Iñaki Murua, altzotarra, orbean, kajan, ze oroitzapen. Gero bidelan taldean laguntzen ibili zen, eta orain semea dauka, Laboral Kutxan. Eta ez da guraso pelma horietakoa, oso ondo neurtzen du, semeari zer esan, nola esan, noiz. Igor Arrieta, hau seguru ahi dela, bueno, tope prestatzen, Igor Arrieta, mesedez, gerturatu, Igor Arrieta, Iñaki Muruaren atzetik, Pablo Urtasun joango da, Jose Luis Izagirre, Jon Arrospide, Igor Arrieta. Por favor, mesedez, Igor Arrieta, Lizarteko txirrindularia, baina jada profesionaletarako urratsa sinatuta duena. Ez dut ikusten, Nunda, Igor Arrieta? Hemen, bai, Igor, zer moduz? Ondo? Igor Arrieta, mentxa daukazu, bota galterak Arritxu. Lizarterekin azkenengo karrera hau izango da. Bai, espero dugu ondo itea.
Zerk ilusio gehiago egingo lizuk? Adibidez, Pablo Urtasun irabaztea, Unai Iribarri irabaztea, pena aitak ez parte hartzea. Bai, egitea, berak. Ze bestela, Bai. Arekin jolasa, Egoi Martinez irabazi. Bueno, a ver nola ateratzen. Ondo zaude? Bai. Hasi zara temporada prestatzen? Bai, ja, orain dela 2 aste hasi nintzen, ja. Bai. Zeako mendigoeraren bat ere egin duzu? Bai, bueno, hori denboraldia bukatzeko. Eta 11. Horre ere etorkizuna izango zenuke? Bueno, ez dakit, bakarri lasterketa bat izan zen, así que... Igor, mila esker hemen egoteagatik. Bai, zuei. Ea, irteran... Arritxu Pablo Urtasun abiatu da, bai, Peru. Marino ia bueltan etorri da. Bai, eta Imanol Murga ere, bai. Itz batzuk esateko moduan hementxe daukagu Marino, ze sensaziokin? Sensazio raruek. Arraruek. Bueno, gara, sorpresa bat, egondo azkenean buelta egizan hariko, nan igora txabar repetxuego, neiko horra egin. Eta han, parada indezue, han soziade, ikaragarrizko soziade dago, Parada egiteko asterik etxugukin. Denbora, bakizu ez dizu esan, ez. Ire ipez. Importarez. Baina forman dago, Forman. Egunero ibiltzen da, egunero egiten du kirola, Egunero jo kirola, baina egunero ez, baina bueno. Bizikletan eta plantxan ebaiten dula esan dit, Leno? Bai? Bai, tartetxo bat izan dugu, eta bizikleta eta plantxa diela, bere pasio handinak. Pasio baperik. Baina beak izango ditu... Igor Arrieta, barkatu, Iñaki Diaz, hitz egiteari utzi eta Igorren atzen jarri mesedez. Peru. Bai, esaten nun, Marinok bai izan duela hartu eman estua Iñakirekin eta izango du anekdotaren bat. Bueno, hainbat, Tourrean Fermin Aramendi Iruren artien, bueno, ordu asko sartitzu kotxien eta bai, anedota goin ez eta burura goratzen, baina Iñakirekin asko, anedota asko. Bai, parraiteko aukera izaten zan bai, Iñakikin, Baina, gara, kontatzen zituen, beak anekdota kontatzen zituen, normal izango balia zela, eta jo, ostras. Eta kristona zian. Bai. Amaz, gauza askotarako azto xamarra basoan, eta, bueno, barre batzuk terriblik, eta bera beti txofer, eta, bueno, harreman oso politak bitun. Pero, Igor Arrieta irteran, begira, Marino, etorkizun zein bidea, Ez, batez. Ez daki asko, zema sufritu behar duen. Bueno, baina euren historia da, eta nik hori disfruta dut, eta ja oin beste bizo moduan disfrutatzen ari naiz. Honek zudakizuna jakingo balu, Ja, baina horre da mekik ezin bidea. Helduko zaio ni ere, mila esker Marino. Vale, Igor Arrieta, Lizarteko ziklista, ja abiatzear, abiatu da. Datorren urtean profesionala, Ken Farma taldean. Iñaki Diaz, etxekoa, hemen azitakoa, inguru hau ondo ezagutzen duen ziklista, Caja Rural Seguros erregean egin du urte hau, iaz Laboral Kutxan, aurten Kajan, eta datorren urtean ere hortxe jarraituko du, eta bere atzetik, etxeko bestea, etxekoen artean esaten dute, bueno, juveniletan aurten Gipuzkoako onena izan da, Unai Zubeldia, Ibarrakoa, ez dakit Ibarran, Unai izena jarri eta ziklista ateratzen den bat, baina Unai Zubeldia. Laboral Kutxan izango da. Dioni Galparsoro, Jorge Azanza, Unai Jus, mesedez, irterara. Dioni Galparsoro, Jorge Azanza, Unai Jus, Juan Joroz, Iker Flores, mesedez, gerturatu irterara. Por favor, acercaros a la salida. Dioni Galparsoro, Jorge Azanza, Unai Jus, Juan Joroz. Unai Jus ikusten dugu. Dioni, Unai Zubeldiaren atzetik zoaz. Ja hasieratik ez galdu denbora. Periko batez egin. Horrela esaten zaio, ez? Isilik Markel Irizarrero hor dago. Isilik beti bezala.
Dioni irterara, Unairen atzetik zoaz. Jorge Azanza, Dioniren atzetik. Unaius, Juanjo Oroz, Juanjo, 2 minutos para pillar a Azanza. A Dioni 3 minutos de diferencia. Y Juanjo, Contus, que detrás tuyo va Iker Flores. Que no te pille, ¿eh? Bingen Fernández, Xavier Rusabiaga, Koldo Fernández de Larrea, mesedez, Erne eta gerturatu. Koldoren atzetik Martiarena, Jonathan Lastra, ez dut ikusi, baina hemen omen dabil. Atzetik Patxi Bila, David Latasa, David ikusi dugu. Abiatu da. Orain, hor daukagu, Dioni Galparsoro abiatu da, Jorge Azanza. Oso lagunak dira. Jorge, Euskalteleko maiotarekin espero zintudan, ez zegoen taila? Jonathan! Caja Rural seguro zerregea. Hau da, pelotoiko irrifarrik politena duen ziklista. Jonathan Lastra. ¿Tú habrás llegado en forma? No, no te creas, no te creas. De vacaciones acaba de estar. Y bueno, ya has hecho unas pequeñas vacaciones. ¿Cuánto te han dejado? Justo 20 días. Y ya estamos en pretemporada. ¿Esto qué es, pretemporada? Sí, se puede considerar. Gracias por venir, Jonathan. Nada, hombre. Yo pensaba que les daban más días, ¿eh? Solo 20 días os dan, ¿eh? Bueno, al final cada uno un poco decide, pero sí, la verdad es que tampoco no te vas del mes. Por convenio, 20 días, ¿eh? Arritxu, gutxiantxe, ¿eh? Pocos me parecen, ¿eh? Bueno, mientras los aproveches bien. Muchas gracias por venir, disfruta del día y que muchas veces. Bani Xabier Usabiaga bila nabil baino, iskutu horrengo da, eh? Arritxu, ez du nahiko gurekin hitzein. Gipuzkoako Federazioak material ona, kremailera ez da utzi. Ez da utzi, bai, oso osoik. Hementxe daukagu presidentea. Ondo. Federazio ondo ari da. Federazioan lana produktu honak initzezu, eh? Bai, gaue gainera, Tolosan erositako da dira. Juan Joroz. Irterara, Unaius abiatu da, Ken Farmako zuzendaria. Eta federakuntza bezala hemen egotea, gure laguntza eta apoio guztia familiai ematea, eta noski, beti gogoan Iñaki izugarri laguntza bere garaian eman zuen federazioari, eta, bueno, aurten ere bai, eta, bueno, pena izan da, baina, bueno, hemen gare, gure bihotze guztien da. Arnaz estuka dago, Arritxu, arnaz estuka, aldapa luze intzaizu? Bai, nana luze intzait. Aldapa hau ere bai, oso gorra. Pentsatzen, denborak eta ez dituzu hartu, ez da? Ez, disfrutatzea, etorri geha eta gugea gainera ziklistas de sensaciones, nada más. Oraintxe dugu... Xavier, Potxoko. Vale. Bai, ordea berriz. Hemen txedogago Xavier Usabiaga behatzetik jongo naiz Arritxu. Iker Flores, itxine, deituko ditut, Iker Flores, Bingen Fernández, Xavier Usabiaga, Koldo Fernández de Larrea, Jose Martiarena, Jonathan Lastra, Patxi Bila, mesedez, hori prest, aurrera. Bilabonako morroskoa hemen daukagu, baina ez du nahi, Iesean dabil, Xavier, egun hon, eta mila esker parte hartzeagatik, Eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik. Lotxa eta guzti, emateziak, nahi? Nire lotxa emateziak, egia esan.
Baina nahi lotxa handi... Sinistuko gu biok lotxei daukani, baina, bueno, esango jau bintzat. Bai, anekdotak izango dituzuzuk Iñakikin. Asko. Kontatzeko maukuak? Gutxi, orduan honena isilik jotea. Onak, Onak, kontatzeko maukuak ez, baina onak bai. Erki, forma naho? Ez, forma bakarra hola borobin xamarra, baina bueno. Baina omenaldi batek suposatzen duen festan parte hartzeko ainekoa bai. Bai, kontutan neuki, hor aldapa txiki bat daukazu, soziade bat dago, han puntxan. Hemen, maixu jakintxu eta zahar batekin nago, Ismail Ejarretarekin da horretik etorri naiz beraren gana, beak ibilbidearen xehetasunak eta esplikatu eta nola jokatu behar da jakiteko. Ba, Ritxu. Bai. Argiago, Julen amezketa. Argiago ezin da esan. Julen amezketa. Baina oraindik... Baina hori Julen, kanbiate, Irterara begira jarriko gara, eta tiraia izen handia ditugu, Bingen Fernandez, Xavier, irterara. Xavier Rusabiaga, irterara. ¿Ayer qué? Hay un montón de gente, ¿no? Ya. Voy a cambiarme, que salgo a la media hora. Que no, sí. Xavier Rusabiaga. Gaur, zuek esan dezakezue, berak esaten duen bezala, zer nolako gorpuzkera du ziklista horrek, pedal kolpea, ibilbide zigizagatxu honetan nola moldatzen den. Gaur, zuei tokatzen zaizue Xabierri buruz komentari horiek egitea. Baina bera, ziklista ona izan zen, oso ona. Klasen ibili zen, eta Euskadi Fundazioan osasun arazoengatik ezin izan zuen debutatu. Koldo Fernández de Larrea, estaduan egon den esprinterrik handienetakoa. Baina honek... Josea Martiarena, nun zabiltza, Martiarena, baina fin ikusi dut, Martiarena mesedez, gerturatu, Jonathan Lastra, Daniel Galparsoro, Dioniren semea hor joango da profesionalen tartean, David Latasa, Martiarena, mesedez, gerturatu, Koldo Fernández de Larrearen atzetik zuzoaz. Eta Koldok baditu, baditu garaipenak nazioarte mailan, baina tirrenon eta horrelako lasterketa handietan, Abiatu da, Koldo Fernández de Larrea, Josean Martiarena, irterara, bai, hor dago dena beltzez jantzita horregatik ez genuen ikusten. Jonathan Lastra, badatorre, sinatzen ari da, pero hemen daukagu Jonathan a la salida. Eso es, justo. Begira, hemen ikusten duzue Txitxik egindako, Arantxor Begozok egindako murala, Iñaki Lopetegiri egindako murala, eta bertan parte hartzaile guztiek, dedikatoriaren bat, eskaintzaren bat nahi duenak egin jartzen du eta sinatu. Eta izango da, etxekoi emango zaien oroigarria. Josean Martiarena eta gaur egun profesionalak diren batzuek ere hemen egona izan dute eta horietako bat Kaja Ruraleko Jonathan Lastra dugu. Zer, 3 aste profesionaletan azkenengo karrerak egin dituela, horixe, bende eta horrelako klasiketan ibili da. 3 aste, gehiago ez, opor txiki batzuk hartu, bere bikotea ziklista profesionala da, Movistarren dago, Alicia González, eta horixe, utzi dietena. Eta ia da, datorren denboraldiari begira.
Eta honek datorren denboraldian ere Caja Ruralen jarraituko du, Caja Rural Seguros erregearekin beste urtebeterako berritu du kontratua Jonathan Lastrak. Oraintxeia da Martiarenaren atzetik, Lastra, Patxi Bila, mesedez. Hor dago, Patxi hor dago, Davila Tasa onduan dago, Mikel Zarrabeitia, Igorreko ziklista, Mikel Niebe, Unai Iribar, Egoi Martínez, Iribarrek Niebe harrapatuko ote du. Bueno, joku polita, joku polita. Esan Peru. Begira, sekreto bat kontatuko dizuet. Jonathan Lastra irtetzera doa. Patxi Bila atzetik doa. Enteratu denean Caja Rural, hemen orden horretan zijoaztela, Patxik nola Jonathan harrapatu egingo duen, igual Movistarrerako eskaintzaren bat egingo ziolata, eta bapatian, Kajak urtebeterako luzatu dio kontratua Jonathan Lastrari. Bueno, hemen daukazue, ziklista handia izandakoa, Peter Sagan, honek bezala inork ez du ezagutzen, inork boran izan da zuzendari urtetan, da orain, denboraldi hau egin du lehenengoa Movistarren, datorren urtean jarraituko du, eta atzo arte, konzentratuta egon dira, pentsa ziklista gero esaten duzu, Jose hona denez ez. Atzean, izkutuan, lan asko dago, baina asko. Lan benetan asko dago. Eta lan horien artean, temporada prestatzea ba. Movistarreko arlo teknikoko kideak, hortxe egon dira, denboraldi berria prestatzen, atzora arte, Patxi Bila. Irteran, Daniel Galparsoro. Aitan iguala da. Aitan iguala zea, Daniel. Eta hortxe, esan du la tasa, que puedes pillarle y echarle un relevo a Daniel. Ez da intzuten, Peru. No sé, Íñigo, ez da intzuten. No sé. No, pero ahora tienes un minuto delante a Daniel, al hijo de Diony. Sí. Es verdad. Entonces, beti bezala. Daukagu Igor Anton hemen holtzan dorsala hartzen ere. Bueno, va Daniel, 2 minutos. Yo creo que no le pillas. Aunque lo intentes, no le vas a pillar. Pero tú también andas mucho, ¿eh?
Bai. Daniel Galparsoro, David Latasa, Mikel Zarrabeitia irterara mesedez. Mikel Nieberen atzetik, Unai Iribar, Egoi Martínez, Aitor Pérez Arrieta, Mikel Zarrabeitia. Gogoratzen duzue, BH taldea, Javier Minguezen aginduetara gogoratzen duzue. Hau zen taldeko hor beraiekin, Jose Luis Sanz epailea, Ordiziko klasikaren bihotza. Ea, Mikel Niebe, bai prest. Eta karrera, streaming bidez ikusten ari da jendea, Ez dugu behiratu, baina uste dut milaka lagun ikusten ari dela, bai esan? Arritxu, gizon honek sekulako anekdota hemen daukala. Eta horren bila gabiltza goiz guztian. Hori da, bai. Ez zeu nahi hau gauza, omenaldi bat, ez luke triste izan behar, eta hor txerrako daukagu. Kuenta. Bai, Ordizako karreran eskapote jo nintzen, eta Mandaiako adazberan bustitakon zan, eta labain nuen, eta jauzi nintzen. Narrazka joaten nintzen, perdiz, eta bera begira, eta asetik motorraz, jauzi ziren, kamarea eta motorduna, eta, Iñaki, etortzen zen nire kontra eta motorra, eta esaten nuen, hostia, no sé si es peor que me pille la moto, pero Iñaki, barra egiten zuen, kontetan hori historia. Ez dakit, bile pixuan txean, bilak, Dano lorrutik, tarraz, laban egon zan da danak tarrazka. Bai, anekdota bintza bada, Bai. Motoa gehi Iñaki askotxo izango zen, Eta Mikel Zarrabeitia orain ere fin dago, eta orduan, parea pasatu eta bokadillo emateko gogo ematen zuen, no? Bai, oso horlako, zer hartu dugu kilo batzuk. Eta gainea, hau langilea zen, Langilea eta irabazlea. Honek bazuen beste puntik hori. Baina, betxat hori karreria, jauzita gero irabazi nuen, eta, Baina irabazi gauza honak bakarrikan. Eozin karrera horrela ez, kategorikoak. Hori. Ordizia karrera, amengoak karrera polite ziren, eta ordizioakoa berezie, bai. Hori da. Hementxe, Jose Luis daukagu, antolatzaileko oitako bat, Arritxu. Hori da. Begira, David Latasa, hortxe daukazue, Anesto, Kelmen, honek Balberderekin koinzidituko zuen igual. Hainbeste urte dara matza Balberdek. Abiatu da, David Latasa, irterara, 2 minutu dauzkazu, baina Mikel Zarrabeitia. Hortxe da, Abran ari zaio esplikazioek ematen da, erne Mikel Niebe entzuten. Mikel. Mikel Nieberen atzetik Unai Iribar, Egoi Martínez, Erne. Mikel Zarrabeitia. Zergatik daraman erropa hori, bera, Igorrekoa da, eta Igorreko txirrindulari eskolak erropa hori du. Mikel Zarrabeitia laguntzen ari zaie. Muriasen laguntza dute, kadete, alebin, Benjamin, alebin, infantil, kadete eta juvenilak dituzte, eta Mikelek esku bat botatzen die. Norbait dotorea izan baldin bada bizikleta gainean, Mikel Zarrabeitia. Eta ikusiko duzu, orain ere berehala ohartuko zarete, zer nolako klasea oraindik duen.
Mikel Zarrabitia. Ziklista ona eta tipo jatorra. Atzetik, Mikel Nieve, bueno, Worldtourreko ziklista, zer esango dugu Mikel Nieveri buruz? Temporada berandu xamarra hasten du normalean, martxoan edo horrela, orduan orain ez diogu eskatuko rekorrik eta egiterik, leitzatik etorri zaigu eta benetan eskertzen diogu bihotzez gainera parte hartzea Iñaki Lopetegiren omenaldi honetan. Mikel Nieve, Mikel, nik Tolosan badet argazki bat Mikel Nieverena, ni ez nago, baina inauteritan tirolesez mozorrotuta. Bike Chance, taldeko ziklista. Bueno. Eta mesedez, atención corredores, cuando acabéis la prueba, acercaros todos otra vez a la línea de salida aquí, porque una vez de que acabe, todos los actos serán aquí, los homenajes, la fiesta final, la traca final será aquí, aunque luego la mayoría nos juntemos en el tinglado para comer. Ay, ya lo siento, pero no hay sitio para todos. Mikel Nieve, irteran, Unai Iribarretxean ikusiko duzue Euskal Teleeuskadiko erroparekin lehenengoz. Zera, erropa hori atzerrian estreinatu du, Siziliako itzulian izan da, Italian 4 klasika egin ditu, orain 2 aste Paris Tours klasikoa jokatu zuen, 46. amaitu zuen, irabazlearen gandik 2 minuto eta 20 segundora, eta Euskal ez da igertzen ez? Familikoa da. Zein, arritxu? Bai. Bea, Ibarrakoa. Jesus, hainbeste informazioekin. Mikel Nieve abiatu da, Unai Iribar, irterara datorren urtean Euskal Teleeuskadiko ziklista izango da, estagiar bezala egin ditu azken lasterketak, afizionatuetako azkenak irabazita, Oñatin, Ereinon, aurten Espainiako kopako Legazpiko klasikoa irabazi zuen da bai igerri da ez, ondo ezagutzen dugula mutila, etxekoa dugu eta ez dugu saldu nahi, ez daukagu saltzeko, baina propaganda egingo dugu berari buruz. Eta bere agentea esan dezagun bere atzetik abiatuko dena da, Egoi Martinez. Beldur zen, aldatu egin behar izan dugu ordena, ze Unaik atzetik erten da, harrapatu egin gote zuen Egoi eta gero hori urte guztian aguantatzea asko zela eta aldrebes jarri ditugu. Unai aurretik, eta Egoi Martinez atzetik. Igor Anton irterara mesedez, Markel Irizar hor daukagu, isilik beti bestela. Gari Bravo, Jon Irizarri. Hitz egiteko gogokin bada, Ez zaio hitz egitea gustatzen. Arritxu, egunon. Zure atzean nago. Ba, entzutatu. Ondo, Markel? Ondo, oso ondo. Ba, igual diona eta nik uste dut ekimen polita. Eta, bueno, goiz pasatzeko aitzaki ederra bikizta, así que gozatzea. Ez dakit, zu orain ojeadore zabiltza trek talderako. Hemendik zein hartuko zenuke orain? Batzuk bai, nik uste hemen berez nelana talentua detektatzea eta nik uste hemen talentua dexentea gola. Gaztiak ez ja asko, baina... Baina oraindik batzuk emango lukete, Bai, ni berez nelana... Estu iben entzalanean jartzeko hemen badago jendea, Hemen bati batzu goz, bati batzu goz. Bai. Suerte, Markel, da eskerrik asko hemen egoteaga. Honek, Inigo seguru badaukala abenturaren bat kontatzeko modukoa Iñakikin. Ba, bueno, egiz esan seguru ez da azkenien urte asko dira eta horitzapen asko. Eta nik beti norroe faltanean beti ez da bere alde onakin geliketen naiz eta seguru daulekoen dauela
irribarre batekin eta barre batzukin da zehose jaten, zehose jaten gogoratu arazi gurokoela. Mira el cabrón de Markel. Así, claro. Eta gaur bere omenez kriston bazkaila gautu. Hau bala, hostia. Nere kontura, begira. Hori da. Zando, egunoki. Eskerrik asko. Egoi Martínez, irteran, Egoi debekatuta Unai Iribarra harrapatzea. Vale, konforme. Bazkarian ebai mikrofono bat eguiko dugu, Egoi, kontuz izan. Aitor Perez Arrieta, bai prest, Zegamako ziklista handia. Alberto Martínez, ez diogu esango semeak ze denbora egin duen, ze pikatuko da bestela. Markele bai. Markelek atzo hor bada Bizkaian atzo ekimen bat bazen minbizia edo duten aurren gurasoen elkarteko ekimen bat diru ateratzeko. Aupa Egoi! Igor Anton, ez barkatu. Aitor Perez Arrieta, gerturatu. Alberto Martínez, Igor Anton, Markel Irizar, Gari Bravo. Gari Bravo. Gari Bravo, Jon Irizarri. Dani Moreno. Julen Amezketa, David López, Aimar Zubelia, Iban Maio eta Abran Olano. Esaten genuen Aitor Perez Arrieta, Alberto Martínez atzetik. Alberto, ¿quieres saber el tiempo de tu hijo? Es. Sí, ya sabes. Nada. Cuesta, a la juventud ya empieza a costar ganarle. Pero bueno, yo creo que hoy sí le voy a pasar. No sé por dónde anda, pero sí, hoy sí. ¿Qué habéis venido comentando en el coche? Estos jóvenes, preguntan poco. ¿Ah, sí? Lo traen todo de serie. Al padre no le quieren, no le hacen ni caso. Begira. Izan ditugu, aita semeak Alberto eta bere semea, Dioni Galparsoro eta semea. Bai. Fin daude, bai. Bueno, hau asko ibiltzen da, Abran egiba ja, ordu, terdi ja, bada makilla. Horre euskitan, goxo. Bai, beak atera nahi du, rodilla egin garrian hortxe. Baina, badaude hemen ziklista batzuk, atzo, ordu pila bat egin zituztenak, minbizia duten umeen elkartearen alde, Markel Irizar bat, Igor Anton ez dakit atzo, 19 edo 20 ordu bizikletan edo zer egin zituen, zenbat Igor? Zenbat ordu atzo? 19 ordu bizikletan atzo, 19 ordu. Egun ondo izula. Bai, baina, bueno, motel, astiro, azkenean ez da joan behar oso harin. Da, disfrutatzea bizikletaz eta erronka zen, bueno, Aspanovaz, umetxoen, elkarteare laguntzeko, eta Euskal Herriko kostalde guztia batu genuen, Galdakao nire herritik Berritxu, eta Berritxun hasi zen Anglet iparraldera, hortik Muskizera eta bueltatu, eta justo 24 ordu baino gutxiu. Joli, zenbat kilometro? 460 inguru. Krono hau prestatzeko ondo. Zaude, perfecto, zaude. Bizkat, bueno, nekea hor dago, baina sorionez hemen motxa gode. Bai. Ea luze egiten zaizun hau atzokoaren ondore. Zelako ilusioa entzutea berriro zure ahotsa, zeda txirrindularitzaren ahotsa eta hemen egotea berriro eta dortxal bat ipini da lujoa. Eskerrik asko, Igor. 19 ordu loitekore asko itun, Eta ume txiki bat etxean. Bai, bero importantea, familia hor egotea, beste egunetan beraiekin egoteko hastia eta askatasun hori ematen didate egiteko horrelako gauzak eta beitu, zelako aguraldia hemen egotea
oso posik. Mil esker, Igor. Bueno, Alberto Martínez irteran, Sakanako ziklista, Euskadi Fundazioan, bueno, nola gozatu genuen, Alberto ziklista oso nazen, eta ikusiko duzue, nola dabilen. Igor Anton, bere txirrindulari eskolako Galdakaoko elkarteko erroparekin, eta seguru gogoratzen duzuela, Euskaltel Euskadiko laranja jantzita, Espainiako itzulian, zer izan zein buelta Espainiako Bilboko etapa hura, Bibero igo, Galdakao iesita pasa bakar-bakarrik, Bilbora ailegatu bakar-bakarrik, bueno, oraindik ere, Ollioipurdia jartzen zaigu eta ikusi egiten dugu, Igor Anton Bilbon ailegatzen. Eta atzetik, kantzelarak nola esate zizu, Markel? Radio Bask, hori da. Hemen daukagu pelotoiko isilena, tristeena, inorekin sartzen ez dana, inor xixatzen ez duena, bizitzako sena galdu ez duen Markel Irizarra handia. Eta egia da, oraindik ere treken sarean dago, eta hau da, hola begiratu eta esaten duena, korredore hau fitxatu nahi dut. Honek zerbait egingo du. Baina hau ez da esaten duena taldean ez dezu jarraituko. Lanik errazen hartu du, politena. Baina nik, bai, ez nuke despedituko eta nire taldean beti izango nuke Markel Irizar. Igor Anton, abiatu da, Markel Irizar, irterara. Begira, hau Donostiako klasikan despeditu zen, eta hemen dabir, Aimar Olaizola bezala oraindik ere despedidak egiten, Tolosatik ere despeditu behartzuela eta hemen etorri da. Arrazoiak merezi zuen, Iñaki Lopetegi gogoratzea eta berekin parte hartzea. Eta bere atzetik, begira, Euskaltel Euskadi, ze brillo, bizikleta horrek. Garikoitz Bravo, joan den ostiralean despedidako omenaldia izan zuen bere herrian, negar pila bat egin zuen, gaur irribartzu daukagu hemen, eta igual ez da hau, dorsala jarriko duen azkenaldia ez da hau, ze ziklokrosa egin behar du, honek. Bai. Legazpi esan genuen urrena? Legazpi edo Trapagaran edo, uste. Orduan, larun batean Trapagaran, astelenean Legazpi. Bai. Baina errepideko karrera, hau azkena. Bai, seguro baiet. Seguro? Entrenatzea eta gea, eta lagunekin, eta... konbetitzen, bai, ziklogosean, eta, korrika, eta horrela ibiliko gea, bai, seguro. 12 urte profesionaletan, 32 urte ditu Kajarri Uralekin pasa zen, Euskaltel Euskadin ibili zen, EFAPEL talde Portugaldarrera joan berri izan zuen, Euskadi Muriasekin 5 urte egin zituen, eta 2 egin ditu Euskaltel Euskadin. Ze azkar laburtu dudan zure bizitza, baina zenbat gauza egin dituzun, Gari? Bai. Eta gustora. Eta gustora, pozei bukatu den. Urte pila bat, baina neri ere azkenerako motz egin zain. Bueno, orain bizitza osoa daukazu aurretik, beraz, irterara. Bizitza berrirako irterara orain. Hori da, eskerik asko, Arritxu. Venga, Gari. Ni esker. Arritxu, beida, bizikletakin dabiltzan jende asko ikusi dugu goizean zehar, baina hementxe dut Irene Caminos. Irene Caminos jartza. Munduko trial sin txapelduna, bere etxeko neskaik jatorrena, la sonrisa más bonita de Tolosa. Hementxe daukagu, Irene, ongi etorri.
eskerrik asko. Ba, ez dizut esango ze sorpresa daukaten gordeta geroako, baina bi txapeldun, hiru txapeldun, munduko txapeldunak izango dira holtza gainean, eta beak egingo duena ez da hauntzan gauerdiko ez duela izango, Baina ez kontatu, gero ikusiko gu, ez? Hori da, sorpresa zen. Sorpresa. Inigo, sorpresa da. Ez dut ezer esan? Hori da. Bueno. La mitad. Bueno. Pistaren bat eman duzu. Oantxe, denbora guztian dabil bidaiatzen beraita sakrifizio handi bat diken bere atzetik dijoa denbora guztian. Eta, tokatzen zaio batera eta bestea, bidaiatzen, Jose Mari. Kejatzea, baino gero beti atzetik dator. Bai. Alaban aitzakiakin, hoi bizi modua damaki, Jo, ez da kejatuko. Bikote, utzi dazue, ze hor irteran, bakarri daukagu, eta benetan txalo haundi bat eskatzen dizuet, errepidean azkenengoz dorsala jarriko duen, leaburuko, erraldoia esango dugu, edo zer esango dugu. Jon Irizarri, etxekoak. Eskerrik asko, Arritxu. Gaur despediden eguna ere badugu, Jon, garik ziklokrosea egin behar omen du. Ez zaitut ikusten ziklokrosean. Ni padelen, eskalatzen, hola. Pistan? Pista, ez. Oin badaude master ez dakize, master 25. Nahikoa karrera indizu dut, Arritxu. Guain, padela, frontenis, holako gauzak. 5 urte izan dira, eta jada esan duzu, bizitza berri bat egin nahi dut. Zerrekin gelditzen zara? Egia esan ez dituten lagun guztikin, leku guztikin, eta esperientzia guztikin, ez? Azkenen txirrindularitzak asko eman dit, eta nire bizitza izan da, eta izangoa. Jon, bizitza berriaren irterako rampara, orain. Mila esker. Eskerrik asko zuei. Jon Irizarri, irterara. Txalo, handi bat beharentzat. Dani Moreno. Dani Moreno ere hemen egon nahi izan du. Julen Amezketa. Atzo grabeleko karrera baten izan zen, hau ere profesionala dugu. Julen Amezketa, Kaja Ruraleko... Area begiratzen du, Arritxu, ez du hitz egin nahi. Baina mikroa hurbilduz gero igual bai, Egun hon daizula. Dani, gracias por venir. Muchas gracias. ¿Tú qué recuerdo tienes de Iñaki Lopetegui? Pues mira, tú tendrás mil aventuras. Era un clásico de carrera, siempre con su cámara grabando y siempre en todas las carreras de por aquí, un gran recuerdo de él. Había que estar, hoy había que estar. Sí, eso es. Dani, gracias. A vosotros. Gracias por venir. Gracias. ¿Nos daba avituallamiento así, de escondidas y así, no? La verdad que no, pero hubiera estado bien. Gracias por venir, que pases un día. Dani Moreno, irterara. Hau ere da, ziklista gorpuzkera galtzen. Eta ez da inbeste denbora, bizikleta utzi zuela. Julen Amezketa, hau bai, fin. Irribartxo batekin joango da. Lizarrakoa, atzo grabel lasterketa bat egin zuen, hau prestatzeko, baina... Julen, ¿el calentamiento de ayer bien para hoy? Sí, la pierna está, así que hay que darle. Bueno, ¿cuánto tiempo no es muy exigente, el circuito de hoy no es muy exigente. Y tiene al rival al lado. Ayer que me puse contra las cuerdas, hoy se la devuelvo. Mira, Julen fue corredor de Baqué, este año ha sido director de Baqué David López. Ahí hay algo que os une. En algún momento de vuestra vida habéis vestido la camiseta de Baqué. Julen, ¿cuánto tiempo que corriste la última de carretera? El 5 o el 6 de octubre. Estamos... Esto que es pretemporada, fin de temporada... ¿Te vas a bajar en algún momento? ¿Vas a descansar o...? No, ahora ya no se para, así que seguimos, ya que hemos arrancado ya no paramos hasta el año que viene. Julen, eskerrik asko. 20 días, esan du Heleno, 20 egun bakarrik emate izkira oporretan. Nik 21, 22 uste nun zala. Euskadi Irratin ez dakiz egin nolakoa da, baina 20. 20. Suerte. Bueno,
Gracias por venir y que tengáis buen día. Dani Moreno irteran, atzetik Julen Amezketa, David López, Aimar Zubeldia, Iban Mayo eta Abran Olano. Hori dira gelditzen zaizkigunak. Por favor, corredores, cuando acabéis la prueba, volvéis a esta plaza porque los actos del final de esta fiesta van a ser aquí. 2 minutos, Julen. ¿Tu última crono, Vuelta a España? Sí. Bueno, 2 meses. David López daukagu orain, hor Aitor Aiertzakin hitz egiten. Hau ere atzo Lizarran izan zen, David, ayer bien. ¿Tenemos dolor de patas? No. Tenemos dolor de todo el cuerpo porque es una disciplina muy exigente a la que no estamos acostumbrados y al final pues vas ahí, te dan un dorsal y quieras que no te acabas picando. Como igual hoy, que hoy, igual como que hoy. ¿Ya has visto quién va detrás? No, pero bueno, a estas alturas cualquiera nos da miedo ya, ¿no? Pero este también estuvo ayer contigo, Aimar Zubeldia. Sí, pues, pero delante, ayer fue delante mío. Y hoy espero que lleguéis así, Sí, espero que sí. No, la verdad que Aimar también, pues bueno, es muy competitivo, todos los eventos que está yendo, pues bueno, le gusta también apretarse y está bien, ¿no? Que haya un poco también de competitividad y que no que sea bonito, sí. Txirrindulari hau, Abran Miguelen taldekide izan zen, eta hau Chris Fronen taldekide izan zen, eta turrean, Chris Fronekin podiunean egondakoa. David, ahora estamos viendo un Chris Froome, eso es, un Chris Froome que no es el que fue tu coequipier. ¿Cómo era? ¿Cómo es Chris Froome? Pues es una pena que esté poniendo un poco punto final hacia su carrera, ¿no? Porque, bueno, es una persona que siempre ha sido entregada al deporte, que siempre ha sido muy amable con los compañeros, que siempre ha estado a tope con la prensa, que siempre ha intentado, bueno, defender mucho de las cosas de ciclismo y, bueno, espero que ya con la edad que tiene es complicado que le consiga dar vuelta, pero bueno, todos esperamos verle dar un poquito vuelta y acabar su carrera con buen sabor de boca. David, 2 minutos para la salida. Vamos. Venga, suerte. Eta atzetik, Aimar Zubeldia. Begira oraindik ere ze planta, Duela 15-16 urte elkarrizketatu nun, eta guain baino lodixeo bat zeon. Seguru, sinisten dizut. Egunon, Aimar. Etxe ondoko irudia da eta modeloa bintzat, modeloak ez du utxe egiten, erropak ez du utxe egingo, baina modeloak ez du utxe egiten. Zer moduz atzo, Aimar? Atzo ere hori bileginen, bueno, beste modalidade baten, baina, bueno, orain aukera hori daukagu, hain beste modalidade txirrindularitzan barruan, dena probatzeko. Alabak hemen korrika ikusi ditut, ez da animatu, irtetera ez diuz utzi. Oandikan adine ez daukate, baina, bueno, bidean dijo esti. Aimar, egunero ibiltzen zara, eta urte asko izan dire, eta urte asko Iñaki Lopetegi kamararekin parean. Halaxe da, nik uste denok, txirrindulariok denok daukagula gogoan, bere irudia. Batez ere beti moto gainean eta bere kamarakin, eta bueno, hantxe pelotoiko irudiak hartzen, bere, resumenak egiten, eta nik uste denok irudio argazki hori daukagula berea, Iñaki izan zen lehenengoa, hanketan kamara hartu eta irudiak hartzen, eta, Bai, hori da, Iñaki badakigu, bere gorpuzkeran olako zen, baina motoan gainean erraz moitzezan, bai atzenuntzaka behira, bai edozein posturetan, eta, nik uste, bere naturalki itezula, hainbeste urte, lan horretan, eta, hori, denok oroitzapen hori daukagu berea, Aimar, eskerrik asko gaur hemen egoteagatik, eta Iñaki gogoratzeagatik, eta Iñakirekin bizitakoa konpartitzeagatik, mila esker. Plazer bat. Venga. Aimar irterara, eta honen atzetik, ze posa gaur, Iban Maio hemen ikustea. Ze hor egon da, urte batzuk zehatuta, erdi galdut esango genuen, iskutuan, baina ikusten duzu, oraindik ere ze planta duen, ze orain asko ari da ibiltzen. Honek, Euskal Herriko itzulea irabazi zuen, Euskaltel Euskadiko maiotarekin. Dofine, honen hau haundietako bazen, hola. Ulrich eta parean Iban Maio. Armstrong eta Iban Maio. Oraindik ere
kaidaura gogoratzen dugu, Iban? Bai, jente asko, bueno, egun hon danoi, bai, jente asko nire goetzen du, eta neskenka kontatzen dute anedota hori, eta bueno, jente horrekin gatu zen bai. Eta ez dakit orduan Iñaki gertu izango zen, baina zuk Iñaki Lopetegirekin ere, azer nolako harremana zenuen? Bai, berekin harreman asko, beti motorrakin eta, bueno, betez bez Herriko lasterketetan beti egoten zan bera, eta berekin, bueno, oso tipo jatorra laia zan, eta beti, bueno, muero itxu zegoen, eta berekin enbina anedota, 1000 karrera eginda, eta hori txapen oso hona dauzkat, bai. Iban, benetan asko postu gara zu gaur hemen ikusteaz. Baita nik ere, mila esker. Eskerrik asko, Iban. Zuei. Iban Maio, Igorrekoa, bueno, hemen izan dugun hori da, atxaloa, bai. Jendea gogoratzen zaitu oraindik ere, tori bizkaitarra zarela, Iban Maio, ze posa hemen ikustea. Eta bueno, Ibanen atzetik, etxeko handiena, Abran Olano. Bat dorsalarekin abiatuko da. Ez? Ez du dorsalik, Ez, aldrebez. 86 dorsalarekin. Ez dauka, ez du jarri? Ez du jarri, ez. Utzik. Epailek ezagutuko dute. Honek bai, ez? Eskatu gabere merezi ditu, ez? Hori da. Munduko txapeldun erlojuaren kontra eta iraupeneko proban. Zer ez du irabazi Abranek, zertaz hitz egingo dugu. Eta oraindik ere, apal hortxe jarraitzen dugu, gaztetxoei laguntzen, erakusten, Abran, mundiala zara. Ez dut irabazi, Miguelek irabazi urna. Hoik ez zitut irabazi. Abai! Harek ez zitut utzi eta behak utzitakoa banik harrapatu. Beha, ondo. Miguelek ez zuen nahi bat hori jarrita orduan, hori. Abran, Iñaki Lopetegi, aipatu ideaetako bat, Abran da errudunetako bat, hau hemen egiteaz, Bueno, ni baino gehiago ikuste duzun bezala, danak eala pixka bat, ez? Hori da. Uste dut, lehen esan dudan bezala, kilometro mordo egin ditugu parean, beha motoan eta gu bizikletan, eta irudia hori da, ez? Txirrindulari guztiak ezagutzen dutela, eta eskertuta gaudela, beraiek zuek esan duzun bezala. Lehenengo irudietako bat betikan gora hartutakoak motoan, segurazki bereak izan dira, eta, eskerrak emateko modu bat ere. Harremana, berekin, harreman profesionalaz aparte, lagun bezala, bai. Bueno, zaila da, ez? Ez izatea, ez? Tolosakoa izan eta erlazioa ez eukidi beraekin, gaina bizikleta munduan ibilita zaila. Uste, tipo alaia eta oso beti, ez ditut ezango txantxeatako, baina bai beti broma pixkat eginez, eta, uste, tipo oso apala izan dela orain arte, eta, ikusi dezuen bezala, eskertzeko modua politia hau dela, ez? Behar ere uste eta guztotuko litzaiokela, horlako festa giro bat organizatzea bere alde. Festarako gu badugu gogo, baina zuri orain lanerako ordua heldu zaizu. Abran Olano, irterara, eta Abranen atzetik forman dago, hau ere, moto eskoba joango da. Bai, moto eskoba. Abranen atzetik moto eskoba joango da. Ez dakit, Jose Mari elkarrizetatzeko moduan izango gare, baina... Baina ez du balio Abran gurpilean eramatea, Jose Mari? Jose Mari? Abranek aurretik joan behar du. Julito Barzina ikusten dugu horri irtera. Julito, ongietorri. Arautegia badakizu, Jose Mari? Jose Mari, barkatu, hitz batzuk. Arautegia badakizu, ezin da zintxerik eta erabili Abran tiratzeko. Esan dit, kontu zibiltzeko eta ez aurreatzeko. Umertela bere atzetik. Ez dakit inoiz ulertuak ez du badakit bere jarraipena ikusi dut eta ez da sekulen azkenak alditu, ez durran eta ez bueltan da ezerre. Orduan ez daki funtzionamentu hau.
Beak ez daki. Iker Flores eta Matiu Germansek badakite zer da kotxesko ba. Gelditu ziren, 2 urtetan, azkena aturren. Eta sistema hau, Abranek ez daki. Ez du zautzen, bueno, bentzak jakin dezala, nola di joan asuntua, eta... Sí, hay que documentarse, Arritxu. Zenbat urte ditu motorrek, matrikula, Burgos... arrankatu du. Arrankatu du. Hortxe da, top! Hor dijoa, gure moto eskoba ere. Bueno, esango duzue, zer bukatu alda? Ez. Oraintxe hasi da, hasi besterik ez da egin. Ze orain, txirrindulariek euren lanak bukatutakoan, guztiok ere hementxe elkartuko gara. Hori da, dauden baila eta zintetatik atzean, eskatuko dugu jendeari egotea, eta hemen izango da ekitaldia. Bai, zeurra dirudi, Arritxu, baina zenbat jende bildu duen Iñakik, Eta xume, eta, bueno... Eta zerraz bildu duen jendea, Bai motel. Hasiera batean nahi komentatu ziatenen, bueno, omenaldi txiki bat inbar deula, eta gero ikusi, zen olako dimentsio hartu duen omenaldi honek, eta jendea ia, ez dizut esango, baina burrukan, Osea, parte hartzeko nik parte hartu nahi dut, eta kolaboratzaileak bai inungo arazorik gabe, ez da... Eta, klaro, hau Iñaki egin du. Iñaki lortu du olako jendetza bilatzea, eta, bueno, bere gertutasun horrekin, bere garratzeko horrekin ere, nik enuen bezatzen, jende asko ezagutzen duela, baina unbeste jende pilatuko zuenik, ez nuen esperonik. Eta mendik gutxira izango da bere omenaldia, hortxe dugu. Horbe gozoan den azkeneko printzak ematen sekulako lana egin du. Baina bai urrutitik ederki ikusten da txitxien hora buena,
Arritxu, izan ditugu gure artean, txirrindulari hainbat famatuak, eta hementxe daukagu Edorta, motozalea. Edortak bai izango ditula hainbat eta hainbat anekdota, beharekin ordu mordoska pasa dituta, etorri Edorta, etorri. Haze paketea eramaten zuen Edortak. Eta beha elkarrizketatu behar gendun, Edorta, hementxe daukagu. Bai. Esadet, haze paketea eramaten zuen, Menudo pakete, Iñaki. Kristo paketea. Jesucristo baino handigoa. Baina nola baina Edorta nola mugitzen zen motoan. Beste, denon gu motoan joaten garen kazetariok ere hori esaten, jo, Iñaki? Gertatzen da, beha baita ere motozalea zen. Eta hori nabaitzen da pila bat. Eta biotartean ja, hainbeste gauzak egin genuen. Konplizidade hori, Hori da. Bai motoan, baita beste gauzetan. Oso ondo. Eskerrik asko. Ez da oso iztuna, baina konfiantzare bai. Eta pentsatzen dut, egoera hau berezia gogorra dela. Bai, goizean esaten ziten, gor xamarra dela gaurko eguna, bai politia ere, baina erantzako bereziki gogorra izango zela. Eta konfiantza auki, berda, Naiz eta motozalea Iñaki zen bezala, baina atzean, normalean motozaleak, atzean ez zaigu gehiagi gustatzen ibiltzea. Hemen komentatzen dute, erresa, baina kriston berotu hartu dugu. Bueno, ya veis que todos los corredores que ya han acabado se están acercando. Y enseguida... Ya se están acercando, pero necesitamos que el espacio entre los dos tablaos esté libre para la exhibición de Irene Caminos. Txitxi, tirante dun kamisetakin, da hemen beste batzuk, aran. Sudadera, txamarra, zerbait utzi txitxiriz, pixka bat. Las chicas de oro. Hemen. Garai zailetan ibili ziren hauek. Bai.
Bueno, hau guztia streaming bidez eman da. Y ahora hemos recibido también unos saludos que por streaming se van a ver. Joseba Beloki ha querido, no podía estar aquí y ha querido mandar su saludo. Fermín Aramendi, Serafín Zubiri, Santos Hernández, su hermana Izaskun. Por streaming al menos vamos a poder ver los audios, vamos a poder oír los audios. Bizitzak harresiak eta oztopoak jartzen dizkigu. Horregatik zaudete zuek hor. Txikitin nahi izango zuen bezala, festan, bizikletaren festan, eta ni urruti nago, ezin dizko dut zuekin egotea. Baina hala ere, bihotzez, zuen festa horretan nago. Disfruto. Bat ibilera traketx egin genian inazio modulakaitz lekuetara llegatu ezin da, nik dena ize hartzera bidaltzeko gogoa izaten nian, eta berriz, txarrena berehala alde batean utzi eta beti aurrera egiteko prest. Eta inguruan giro onak utxatuz. Horri esker une txarra baino, gehiago izan dizkiago zorionez onak. Hori zordiago iri, inazio. Eta oraintxe ere, gozatzen hariko haiz ire gertukoak ezagunak, ire lagun artea, ire bihotzeko tolosan zein aldartetan dauden ikusita. Eta ere hagoen lekuan gozazak, merezita daukak eta. Hola, soy Santos Hernández, ciclista profesional de la ONCE, y este año no puedo ir al homenaje que se le da a Iñaki. Ya me duele en el alma no poder asistir porque era una persona que se lo merece. De todos modos, si se realiza para el año que viene, contar conmigo y espero que este año disfrutéis. Venga. Hola amigos, soy Serafín Zubiri y bueno, os mando un saludo a todos los que vais a participar este próximo domingo en la guerra dedicada a nuestro gran amigo Iñaki Lopetegui. A mí no me va a ser posible estar porque ya tengo otro compromiso, pero bueno, si en años venideros se vuelve a realizar, por supuesto que haré todo lo posible para estar. Así que nada, que paséis un buen día y que todo sea por nuestro querido Iñaki. Hasta pronto. Hola, ¿qué tal? Me hubiera gustado estar hoy con todos vosotros, acompañándoos en este homenaje a Iñaki, a Chiquitín, como le llamábamos a algunos y como le gustaba a él llamarnos a nosotros. Porque Iñaki era muy grande por fuera, pero sobre todo era muy grande por dentro. Seguro que ahora estarás con tu cámara sacando las mejores imágenes de este homenaje, este precioso homenaje que han preparado para ti tus amigos. Te fuiste muy pronto, pero dejaste un gran pozo en todos nosotros. Grandes amigos que nunca te olvidaremos. Hasta siempre, Iñaki. Kaixo, eskerrik asko omenaldi hau posible egin duzuten guzti hori. Empiezo dando las gracias a los que habéis escrito artículos tan preciosos hacia mi hermano. Muchas gracias de corazón. Y muchísimas gracias a todos los amigos que habéis hecho que sea posible este bonito homenaje. Qué recuerdo. Seguro que estará vigilando y controlando cómo se ha organizado todo este evento. Seguro que ya sacaría alguna falta, pero estaría muy agradecido. Pues que si algo era un amigo muy leal de todos sus amigos, que eran muchos y estaban tan orgullosos de todos. Muchos echaréis de menos. ¿Qué pasa, chiquitín? ¿Qué dices, maja? En fin, yo también le echo de menos esas llamadas por teléfono que me decía, ¿qué cuentas, maja? ¿Qué me dices, hermanita? En fin, que le echo muchísimo de menos. La última comida que celebramos juntos fue para celebrar su cumpleaños y el mío. Apareció con una tarta de Rafa Gorrochategui que ponía sus años y los míos. Estuvimos con toda mi familia y con mi sobrino Iñaki también. Echamos muchas risas, ya sabéis cómo era. Lo que sí sabemos es que él ha vivido plenamente y a su manera, como la canción que fue escogida en su última despedida. Le tengo a mi lado en mi habitación con esa pintura, tarjeta que hizo Chichi Orbegozo. En fin, agur Ignacio Mari,
estarás siempre con nosotros. Hortxe izan ditugu. Omenaldi honetara ezin izan dutenak etorri. Eta, bueno, behaien hitz unkigarriak izan ditugu. Mesedez, por favor, todos los exprofesionales que habéis corrido y no habéis corrido y estáis aquí, Javi Mauleón, Julito Barcina, Miguel Indurain, por favor, acercaros todos para sacar una foto de recuerdo de la Aguerre. Por favor, todos los que habéis participado, Igor Arrieta, Juanjo Gonzalo, y todos los exprofesionales que habéis venido, por favor, acercaros para hacer la foto de familia, digamos. José Luis Arrieta, Txomin Perurena, Mateu Germans. Traidor. Veías que seáis. Luzea egin. Yo bien. Mesedez, Iñaki Lopetegi semea, Iñaki Lopetegi, gerturatu argazkirako zure.
Bueno, toki pixka bat egiten dugun, eta holtza gainean, bueno, Irene Jarz, Kaminos Jarza, izango dugu holtza gainean. Venga, estamos luego, Jose. Zenbat historia dagoen, argazki horretan. Baina ekitaldiarekin aurrera egin behar dugu beraz. Mugitu mesedez. Neskak edo argazkiak behian egin, venga. Denboraz larri gabiltza, eta orain ekitaldian eten bat egingo dugu, eta Irene Kaminosek erakustaldia egingo du. Mesedez, argazki egiten duten bitartean, Irene Kaminosi deituko diogu. Gora igo behar du Irene Kaminosek, mesedez. Bueno, Irene Kaminos igo da, Irene Kaminos hasiko da erakustaldiarekin. Irenege mundu hartzea hiltzen da gure Tolosako baita txirrindulariare, esan dezakegu Europa mailan, lehenengo postuetan, munduko mailan, Mesedez, corredores, nos dejáis espacio para la exhibición de Irene Kaminos. Como no os mováis, os ponemos debajo de la bici. Juanjo, como no bajes, te ponemos debajo de la bici. Txalo bere bat, Irene Kaminos Jartzarentzat. Txaloa behar dituen eska hauxe da. Venga, txaloa behar ditu Irenek. Lotxati xamarra da Irene eta txaloa behar ditu. A ber, musika jaitsi pixka bat orain. Irenek orain bi persona eskatzen ditu. Bi bolondrez, baina beira, hola, bote prontoan. Munduko bi txapeldun badauzkagu, etorri daitezela. Necesita 2 personas voluntarias. A mí así a bote pronto se me ocurre. Sí. Tenemos 2 campeones del mundo, ¿no? Pues que vengan.
Abraham Olano, Miguel Indurain, los voluntarios para ser las víctimas de Irene Caminos. Mira, 3 campeones del mundo. Seguro esta es la imagen del día, ¿eh? Bueno, al solecito no vais a estar mal. Mesedez utzi toki aurrian jendeak atzekoek ere ikusteko. Miguel, hemos podido contratar un seguro, ¿eh? Tú túmbate, tranquilo. Especial. Marisa está avisada. La responsabilidad civil es de 150 euros, ¿eh? No hemos podido conseguir más. Uy, Miguel. Tú tranquilo, ¿eh? No. Esto es más fácil que ganar el Tour. Hoy. Le ha rozado la nariz. Ay, Abraham. Aupa, Irene. Bueno, ez da dira Irene nerviosa jarriz, pentsa aurrazpien zer daukagun. Eta que se hayan prestado a esto... Bai, txalo arriba da, ¿eh? Abraham tiene los ojos abiertos, a Miguel cerraos, por si acaso. Y Abraham le mira a Miguel, dice, ¡uy! Irene, con las cosas de comer no se juega, ¿eh? 3 hijos suficiente. Bukatu da, Irene. Ya ha acabado, ¿eh? Txalo handi bat, Abraham Olano, Miguel Indurain, Irene Caminos. ¿Cómo ha sido la experiencia, Miguel? Munduko 3 txapelduna, ¿eh? Arritxu. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Esaten du, porque es de Tolosa, que si no... Bueno, mila esker, Irene Caminos, sorterik onena datorren urtean ere, mila esker. Bueno, ahora, como os podéis imaginar, tenemos bastantes homenajes. Eta ezer baino lehen, Oriako txirrindulari elkarteak, elkarteko 2 pertsona bereziri omenaldia egingo die. Batek amaiera eman dio gaur bere ibilbide profesionalari. Eta besteak esan daiteke hasi berria du ibilbide berria. Jon Irizarri, Unai Iribar, podiumera igo, Oriako txirrindulari elkartean hasitako ziklistak dira, 2 egoera oso ezberdinetan, eta munduko txapeldunak, Abraham Olano eta Miguel Indurain izango dira, Oriakoren oroigarriak banatuko dituztenak. Unai afizionatu maila utzi eta profesionaletan astera doa, Jon Irizarrik profesionaletan 5 urte egin, eta amaiera ematera doa. Oriako txirrindulari elkarteak, Unai Iribarri eta Jon Irizarri, eskola honetan hasitako 2 txirrindulariei, egindako omenaldia itxoin pixka bat, presidentea deituko dugu, Aitor Aiertza. Aitor Aiertza argazkirako bien erdian, bere eskuetatik hasitako 2 mutil, ereduak izan direnak Oriako txirrindulari eskolan. Bortxe, munduko 2 txapeldun alboetan, Oriakoko presidentea, oraina eta geroa esango dugu. Jon, zorte hon ibilbide berrian, eta Unai, zorte hon zuri ere ibilbide berrian. Zer jartzen du, eon, pixka bat, kotillatuko dugu, zer jartzen du plakak? Ea Unai, zer jartzen du?
Bide luze eta oparo baten bila, nondi gatozen aztu gabe, zorionak unai. Eta Jon, zurean ze jartzen du? Amaieran hasiera gogoan, eredu. Zorionak, Jon. Borixe, horiakok oparitu nahi izan diena, bi hoi ere zorionak eta eskerrik asko, benetan. Eta orain Gipuzkoako presidentea deituko dugu, ze hemen ikusi duzue, badira, bi txirrindulari parte hartu dutenak, oroar 3 Gipuzkoar aurten ziklismo utzi dutenak. 4 dira, baino bat ez da etorri, beste 3 hemen ditugu, eta Gipuzkoako federazioak nahi izan du, nolabait eskertu orain arte egin dutena, eta zoriondu ere orain arte egin dutena. Mikel Alonso, Urnietako Euskaltel Euskadiko ziklista, lesio baten ondorioz ziklismo utzi behar izan du, Gipuzkoako federazioak oroigarri bat eman nahi izan dio Mikel Alonsori agurreko unean. Jasota, nik gero... Bai, esan bai. Vale. Mikel itxoin, eta zu itxoin. Jon Irizarri, Juanjo, zu gelditu. Jon Irizarrik 5 urte profesionaletan egin eta honek ere amaitu dut, eta Gipuzkoako federazioak ere oroigarri bat nahi izan du Jon Irizarrirekin. Badugu beste bat, Garikoitz Bravo, honek egin du ibilbiderik luzena profesionaletan, Gari, 12 urte profesionaletan, igo gora mesedez. Jonei erasan diogu guztu plaketan guztietan berdina jartzen duela. Itxoin, bai, zer jartzen du, Gari? Ate bat iztean beste bat iregitzen da, eta horrela da. Pres gaude, ez ate berri baten bila juteko, eta, bueno, bildurri gabe bizitzako fase berri hontan hasteko. Eskerrik asko, eta 4. bat bazen, ez da etorri, Jokin Aranburu, helaraziko diogu, berari ere oroigarria. Igual, Laurok aterazazue argazki bat. Eta orain, Iñaki Lopetegi mesedez igo zaite. Eta orain, Gipuzkoako federazioak ere, Iñaki Lopetegirekin, badu, ez dira zorrak horrela ordaintzen, baina oroigarri bat, Gipuzkoako presidentea, Juanjo Gozalok, Iñaki Lopetegiri. Bueno, Iñaki, igual lagundu egingo dizut, utzi hemen, eta gelditu zaitezu hemen, bale? Orain bai, dei egiten diegu, Iñakiren kuadrilla guztiari, hau antolatu duten, omenaldi honen bihotzari, guztiak 15 lagun dira, igo daitezela.
Tolosako alkateari ere Olatz Peoni, eskerrik asko Olatz. Eta bueno, pixka bat antolatzeko, gustatuko litzaiguke guztiok atzean jartzea, eta Iñaki jarriko dugu hor pixka bat guztien erdian. Bueno. Txistulariak, dantzariak, hasieran bezala, lo primero hacemos lo tuyo y luego vamos con el alcalde y el resto. ¿Eh? ¿Eh? ¿Dónde está Marina? Tiempo no tenemos, ¿eh? O si no, lo hacemos luego. Sube. Bueno, Iñaki, babestuta sentitzen zara behintzat, eta hori nahi dugu sentitzea. Orain, bai, ez dakit, eske ez nuen imaginatuko hau egin beharko genuenik, ez? Ze lotxagabean, daulago, ustekabean jun, hain gazte, saltxeroa falta zaigu hemen, baina tira hemen dago, eta benetan berezia egiten da, baina goxoa ere bai, eta nik uste gustora dagoen tokitik, bueno, pentsatuko du, jo, hauekin, bueno, zertan nahi dia hauek, ez da? Baina seguru irrifarren bat atera diogula. Badaki protokolo gutxi egingo dugula pixka bat, baina begira, Iñakik beti laguntzen zigun, Marinoren omenezkoan, eta ara etortzen dira La Portal klasikako zikloturista martxako ordezkariak, eta pandemiak zerbait hautsi zuen. Hor omendu zen Marino, omendu zen Joseba Beloki, eta maillota prestatu zioten Iñakiri. Kataluniatik etorri dira, maillot horrekin, taila esango dizuet, 7XL. Baina hemen dira, eta Iñaki zuk izatea nahi dugu maillot hori, maillot berezi bat. Ze Iñakik bere bideokin asko lagundu zigun, konplize ona izaten zen, eta parte hartzaile guztiekin, Portalseko martxakoek, Iñaki Lopetegiri maillota.
Eta aurrera egingo dugu. Tolosarra zen, eta petoa. Eta beti Tolosaren izena alde guztietan alardeatu eta txuleatu iten zuen gainera horrekin. Tolosako herriaren izenean egokiena alkateak zerbait ematea daba. Olatzpeon Tolosako herriaren izenean parte hartu nahi izan dute eta Iñakiri ere oroigarria, jakina, Iñaki azaltzen den argazki bat, argazki berezia bere esanaiarekin, Tolosaren izenean. Omenaldi honetan jende askoren laguntza behar izan da. Baina hemen daude omenaldi hau mugite dutenak, omenaldiaren bihotza esan dezagun. Eta guztien izenean, Xabier Martínez izango da, oroigarri bat emango diona Iñakiri, baina oso oroigarri berezian, nik ez dute esango zer den, zuri utziko dizu, Xabier. Bai, eskerrik asko. Bueno, en principio agradecer a todos los que habéis venido, ciclistas, amigos, todo el mundo que estáis aquí viendo y habéis hecho posible que esto sea una cosa grande como era Iñaki, que siempre hemos dicho que era grande de corazón, grande de tamaño, y hemos hecho una gran fiesta para él. Para terminar, porque yo ya me tengo que ir, que se me enfría el puchero, Iñaki, te vamos a hacer un regalito en nombre de todos, pero Edorta, me gustaría que tú fueras partícipe de esto, porque el detalle que te vamos a hacer en recuerdo de Iñaki es su logo, una obra de un artista que ha hecho una escultura preciosa. Edorta, por favor, yo creo que en este logo estás tú, estáis Iñaki y tú. Tú eres el que le aguantabas. Con tus, Poliki. Esta al de la vuelta la uso. Bueno, el logo es Iñaki todo lo hacía especial y quería también un logo especial para representarle a él. Es de un solo trazo y el artista lo ha hecho así y lo ha expresado así y es solo un trazo con alambre. Bueno, eta nolabait Edorta azaldu da, Iñaki esan dezagun bikote horretan paketea zela. Edorta Aldazabalek, ez da zenbat urte egin ditu Iñakirekin, zerbait berezia nahi zuen, motoan, bata besteari gabe ez ditugu imaginatzen, pakete ederra eramaten zuen, baina ze ondo bat egiten zuten Edortak eta Iñakik motorretan. Batira, orain bai, ekitaldiaren amaierara ailegatu gara, seguru hemen gauden guztiok, 1000 oroitzapen ditugula honetan barruan, beraz, agur esateko, ez dakit Iñakiri gustatuko litzaioken orain txalo bat bere izenean, ez dakit, baina merezi du, ez da? Bakarrik eskatuko izuet, txalo handi bat, Iñaki Lopetegirentzat. Iñaki, bihotzez, eskerrik asko. Hau, zuk lortu duzu. Eta besterik gabe, 1000 esker gerturatu zareten guztioi, eta Iñakirekin karreretan jarraituko dugu, era batera edo bestera. Bihotzez, parte hartu duzun guztioi, eskerrik asko.